Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Egun historikoa atzo Lapurdi, Baxenafarroa eta Zuberoan. Ezkerrekoak eta abertzaleak gailendu dira hauteskundeen bigarren itzulian. Hala, Jan Rene Etxegaraik Baionan errepikatu egingo du. Ziburun, Urruñan eta Itsasun lortutako alkatetzak dira, besteak beste, Ipar Euskal Herriko udal hauteskundeen bigarren itzuli honetan nabarmendutako udalak, eskuinari kendutako alkatetzak baitira. Ziburuko herria ari gara entzuten, Eneko Aldana Duat alkate berriaren garaipena ospatzen. Irunen larunbatean Vox alderdiko kideek provokazioz beteriko agerraldia burutu zuten. Ertzaintzak protestan ari ziren antifasisten aurka kargatzen bukatu zuen ikertu bat eta bi espedientatu ondoren. Istiluak izan ziren zale baino ertzain gehiago zituen ekitaldian. Sestaon izan ziren ostiralean. Bertan, Arribatek Rocio de Meer Voxeko diputatua kolpatu omen zuen. Omen diogu ze Irungo ekitalderako urrengo egunean, jada ez zuen ez zauririk, ez hematomarik, ez dakit zuek txikitan harriekin jolaste ote zenuten, baina harrikozkor batek marka guapo hauzte dizu eta ez da egun batetik bestera baten, Harriak zerudik buru gainera! Jainkoak azerrez durekin! Gora jaungoikoa! Gora! COVID-19 Hego Euskal Herrian izaten ari den bilakerari erreparatuz, hainbat herritan izandako agerraldi solteak ahaztu gabe noski, esan daiteke kutsatuen zifrak apal jarraitzen duela eta ez da hildakorik egon azken orduotan. Atzoko egunez bete ziren 4 hilabete Euskal Herrian koronavirusarekin ofizialki kutsatutako aurreneko gaixotuak agertu zirela. Arrezkero, COVID-19ak 2.150 pertsona hilditu gurean. Eta mundu mailan 1,5 milioi heriotza eragin ditu koronavirusak. Ofizialki behintzat adituek uste baitute asko handiagoa dela benetako kopurua, bai hildakoena eta baita kutsatuena ere. 6 hilabete igaro dira, iazko abendu amaieran, Txinako agintariek gaitz berri baten berri eman zigutenetik eta kutsatzeak ez dira eten. Gehiago, azkartu egin dira azken asteetan. Astean 1 milioi kasu gehiago atzemateraino eta ez asmatu non dauden hildakoen 125. Amerikako estatu batuetan, Donald Trump presidentea buru duen lurraldeaz gain, Brasil eta Erresuma Batua dira pandemia hasi zenetik hildako gehien izan dituzten herrialdeak. Guardia Zibilak Bilbon gizon bat atxilotu du adingaben sexu esplotazioaren aurkako operazio baten baitan. Atxilotuak kriptotxamponekin ordaintzen zien Filipinetako banatzaile batzuei adingabekoen pornografiaren truke. Bilbotik Gasteizera, ertzaintzak ikerketa bat ireki dio hiritar bati osasun materialarekin 60.000 euroko iruzurra egiteagatik. Nitrilozko eskularruak internet bidez saltzea, dirua jasotzea eta besterik gabe desagertzea leporatzen diote. 60.000 euro? Bai, 60.000. Joda, nahi ikaragarria iruditzen zaite. Nik ez dakit nola egon daiteken horrelako jendea. Txoin, baina ez dute harrapatu, ez? Hombre ez, ikerketa ireki diote. Beraz, nitrilozko eskularruak, Etxarri. Oainetzea haituko pentsatzen trafikante sartzea. Trafikante? Bai. Trafikante itxurartzen diazu? Bueno, ez dakit, baina ez da kurriture, Ez da kurriture. Egia esan 60.000 euroren gatik. Jaungoikuaren izenian, aitaren eta semiaren eta espiritu santuaren. Amén, aleluya. Y todo el pueblo contestó amén. A ber, barkatu. Zer da hau? Eta gaina, ez dut ulertzen, jartzekotan euskeraz jarriko dugu, ez? ETBek meza euskeraz ematen jarraitzen badu, ez dakit, faltazena. Apaiz bat gaina, bigarren kafean. Eta gaina erderaz, zaizate, venga. A ber, ETBek meza noski ematen dula, eta gaina esango nuke audentzitasa altuak ematen dula meza, Mesedez. Zein da arazoa euskeraz ezaitzeko ba? Bueno, yo lo que creo es que la decisión del gobierno vasco y las normas que está aprobando y la línea que está llevando acerca del euskera, para mí me parece puro fascismo. Bueno. Ara, Antonio, basragoiti jauna. Hombre, hau desagertuta dago, ez? Aspaldi etzaiola hemendikan ikusi. Ja, hau...
Tipo hau, hemen txeraukat, noski, ez da desagertuta egongo, Hau Mexikora bidali zuten. Banko Santanderren adar baten presidente gisa dago bertan, bankari familia baten jaiotzearen kontuan. Bira, nekin. Efemeridekin hasi aurretik, aipatu nahi dut pop kultura amerikarraren atzean, azken urteetan ibili zen Milton Glaser, hiltzela ostiralan, 91 urte bete zituen egun berdinean. Eta nor da hau, Etxarri? Gizon hau, zen adibidez, denok ezagutzen dugun Isle of New York, logoaren sortzailea, horrez gain Mad Men serialen azken afixe egin zuena, IESaren logoaren sortzailea, La Vanguardiaren egin zuen. Bueno, hori, haure juntzei gola. Gaurko egunez zer... Ui, ama, ze azkenen tona. Afinatzen inoiz, 1800 eta Ala, noaini jontzea, Aizu, irrati eta soinuaren bueltan gabiltzan honetan, Thomas Edisonek kontratatutako George Guradek 4.000 pertsonek osatutako koro bat grabatu zuen zilindro fonografiko batean lehen aldiz, 1888an, bai? Ora, 19. mendeko audioa kontserbatzen dira, beraz? Bai, eta entzun egingo du. Polita, Zerbait entzuten bada behintzat. Vinilo haitzen da hor. Bueno, horri imaginatu, 4.000 pertsonek osatutako koro bat. Eta zilindro fonografiko bat. Aurre jongo Bueno, hau da, esan dugun bezala, konserbatzen den grabatutako musikarik zaharrena, 132 urte. Bueno, 1960 egingo dugu salto, guregandik gertuago dagoen data bat. Urte hortan, gaurko egunez, Kubako gobernu sozialistak Texaco petroleo enpresan nazionalizatu egin baitzuen. Eta 9 urte beranduago, Pink Floyd talde britainiarrak Music from the Film More kaleratu zuen. Gaur egongo talde askok bilatzen dute soinu zikin hori, arenosoa edo den soinu hori. Hola, soinu britanikoa edo, ez? Lotura egiteko zen, zehazki Britaniarrengatik askatu ziren Seychelles Irlak, hain zuzen ere gaurko egunez 1976an. Izan barrizun, Asensio, zentratzeko, ze juten aitzaizu, baina ez ikusien nola lotu dezun Pink Floyd, Britaniarrak izanik, beraien soinua, soinu zikin hori, gero gainera kontutan hartu behar dugu. Bai, jazta, momentua, jazta, pasada zuen denbora, azte zatenean hemen zuen musika kontuei buruz, ez dakit gaina zenbat jendeen gana iritsiko zeaten. A ber, bigarren kafea magazin bada, eta hemen kultura banatzen dugu, tio. Eta ni jakasten banaiz, ikusiko zuzuek biok firme jarriko zaituzte dela. Demontre! Bueno, Clint Eastwood, sargento de hierro ematezula, lasai. Venga, ez degula efemerideekin bukatu eta oraindik saioan errepasoa egin behar dugu. Pitidori maravillosoa da. Bai, ni bazpae botatzen bazpae. Bueno, a ver, hola, azkar baten, gaur, efemerideak, futbola. Argentinak, futbola. Joder, futbola. Futbola ez, Argentinak mundiala irabazi zuen. Futbola, esan futbola. Futbola irabazi, Argentinak mundiala irabazi zuen gaurko egunez, 86an. Qué bueno que lo contaste, che. Bai, zeakin, nola zan, beste hoi, eskuakin sartu zuna gola, Maradonakin. 2005an UNESCOk Gran Canaria biosferaren erreserba deklaratu zuen, eta 2007an lehen iPhonea kaleratu zuten, eta txoen, Eta zer, venga. Txoen, azken badakatela. Bai, bitu, 2009an Bernard Meido finantziariari 150 urteko kartzela zigorra ezarri zioten 50 milioi dolarreko iruzurra egiteagatik.
zerbait eta zenteratu denari zorionak. Ba, oso ondo, Askar, joño. Ba, gaur saioan, nora oteiza izango dugu txakurren komunikatzeko moduei buruz. Kanpotiarrak tartean irati tramtxek normaltasun berriari alderdi ekonomikotik nola heldu azalduko digu, horren inguruan osnartuko dugu, eta saioa bukatzeko sexu transmisioko infekzioak jarriko ditugu mai gainean haien inguruko aurreiritziak gezurtatu eta gure praktikak hobetzeko informazioa eskuratu asmoz. Ez, ikusten ze ondo. Earki, gorakati horiek, ez? Denak prest? Ekainak 29 ditu gaur, eta astelena da. Oso astelena da! Astelenoi! Zuekin, Iñigo Etxarri. Atxaldeon deno, izamos gea. Arrate Hernández. Astelenoi! Kostata, zuei ere? Iñigo Asensio. Bai, neire asko kostata, arratsaldeon denean. Bueno, Guazen! astelena. Venga, Iru. Bat, bi, iru. Pausa. Txoin? Pausa. Bat, bi, iru. Nuntzi. Nuntzi. Nuntzi nuen paper hori. Nuntzi. Que te rajo. Bueno, barratxaldeon dizuela guzti, astelena daukagu, astelena bizi dugu, baina honen aurkako sendagaia ere badugu. Bigarren kafea. Eta zuek ere astelena baduzue, hartzazue, gurekin, bigarren kafe hori, gaur gozan mordo daukagu kontatzeko, batzuk aurreratu ditugu, baina ez dira makalak izango, eta gure maite dutak inoiz ez ditugu aurreratzen. Eta hor, izaten da Oiek ja sortzen dute saltxa pixkat. jakin mina. Ala espero dugu behintzat. Bai, eta ez dugu esaten ere ez inoiz, ez gure artean eta ez da publikoki ere norrasiko den. Ez beti izaten daula enigma misteriotxu bat, ez? Ni azkena. Bueno, ni lehenengoa. Gaur gustatzen, beti gustatzen zaizkin denez maite dutak, baina, gaur ez dakit pixka bat berezia da. Maite dut berezia du. Bai, gaur eskainiko diot nire maite duta, nire amari eta zehazki nire amak bidaltzen dizkigun, aizpata bioi bidaltzen dizkigun mezuei. Gaztetan, elkarrekin bizi ginenean, elkarrekin komunikatzeko eta bar, idazten zizkigun notatxoak. Adibidez, bera lanean zela, nire aizpa eta biok eguerdian bazkaltzera joaten ginenean, hor esaten zigun. Kaixo, askotan esaten dugu, kaixo perlitak, kaixo ez dakiz zer. Perlitak asko erabiltzen du amatxok, bai. Eta hori, eta orduan eskuz idatzitako notatxoak uzten zizkigun, esan ez zemuz eguna, hemen utzi dizuet, hau eta hau, eta orduan dena bazkaia prest, eta dena, eta batzutan, esaten genuen ama, jazta, pixkat koskorxeagoak ginenean, oraindik uzten zigun, arrateren zen janaria, hola notatxo batean arrate jarrita, eta bestean Lierni dela nere aizparen izena, Lierniren izena. Eta beti asko zaindu gaitu amatxok. Teknologiak
komunikatzeko bideak, moduak ez, baina bideak... Amatxuk ezin dizuen otatxoa hola etxean beti utzi. Hori da, eta asko lagundu dio berari WhatsAppak. Berak esaten du, WhatsAppa izan dela gurekin komunikatzeko, bueno, tresna, ez dakit, jainko tiarra. Eta bai, asko, bueno, lotu gaitu eta lotuta gaude, eta asko hitz egiten dugu WhatsApp bitartez. Bueno, gaur, egun honesateko, badira, egun batzuk elkarrikusi ez dugula, eta horrela, esan dit kaixo. Nere maite polita nola zera bizi, zazpi egun hauetan etzaitut ikusi. Horrela, ze ondo ez. Baina baimena eskatu diozu? Bai, eta esan dit, ama, hau nire maite duta izango da. Emateia zu baimena, eta esan dit, bai. Eta orduan, bueno, amatxoren mezuei nire maite duta. Pixkat, unkitu nahi zerain. Hala, zuen txanda, Ez ditu, la resistencia gartzituzte txakur batzuk, holako momentutarako. Txakurrak, ez. Momentu unkigarritan, la resistencian... Jartze dituzte txakur batzuk, bueno, hori egiten. Zer? Unkitze momentu hori, ez gehatzeko... Lotura bikaina litzateken hirugarrena banintz. Bai, baina... Bikaina izango litzake. Gero txakurren tartea daukagulako, oraindik, norbaitek harrapatu ez badu. Eta gainera, txakurrek zaunka egiten dutenean, bakarrik ez, txakurrek gurekin eta euren artean komunikatu nahi dutenean edo. Spoiler bat hau? Bai, pixkat, claro. Bueno, esan dugu sarrerantz spoiler. Ez, baina, ja gehiago zehaztu. Bueno, noren txanda, orain. Asensiorena. Bai, esan duzu zuk azkena. Vale, nere maite duta, da lehendakari Urkullurentzat. Eta hain zuzen ere lehendakari Urkulluk esan zuen duela bizpahiru egun, ez dakit larun batean izan zen hau, herri batean Zaldibarko bi desagertuen bilatzen lan horietan, bazutela familiak edo gizartea, ez dakit nork zer eskertua. Ze berez, bilaketa lani amaiera emateko aukera bazutela eta oraindik jarraitzen dutela bilatzen. Eta horregatik nik eskertu nahi lehendakari Urkulluri keinu hau, ze zintzotasunez eta ze zintzo ari diren gorpu horien bila eta... Bueno, hemen sortu da maite dut berri bat. Ez? Takit nola izendatu. Bai, azpi maite dut bat duzela. Ziur maite dut ala. Ez. Zer esan? Zuk esan dezu, así que zuk... Baina, osondo, dotore gelditu zaizu. Bai, mezu serioa, benetan. Bai, nik uste gainera ez dula gehiago behar. Bai, oso argia da. Argi geratu zaigu. Eta beraz, maite duta. Asko jota, bida, eskerrik tartea izan liteke hau. Buaa! Eskerrik tartea. Barkatu osondo ekarria. Eskerrik lehendakari Urkullu. Zoragarri. Zer ikusi gutxi dute etxe zurian dagoen zinen beharekin Bloody Mary Eta Bloody Mary ere asko maite dut, baina hori beste baterako. Txarri, zure txanda? Bitu, esan duzu Bloody Mary eta... Oantxe torri zait, Gasteizen ikasten honean igandetan, juten nintzala resakakin. Igandetan juten zinen? Batzutan. Nola da esaldi, igandetan ikasten zenun, igandetan juten zinen resakaz. Bale. Igandetan enun ikasten, igandetan juten nintzen Gasteizea. Juten zan nire gorputza bentzat. Eta... Zerrate. Grazia inditxe. Bueno, eta beti biltzen ginean tabernaten ditzen zara The Book, oain ez jarraitzen duen. Baina igandetan hartzen nun Bloody Marya. Eta gorputzari sekulako onura egiten zion, edo hori usteet. Eta gorputzari onura egin dit baita ere... Aspadiz genula egiten. Nik ez da egiten. Gaur hartu dut, nahiz eta bigarren kafean egon, gaur hartu dut lehenengo kafea. Bigarren kafea ez baita bakarrik kopuruz. Maite dut, bueno, alde batetik ez dut maite, kafea ez hartzeagatik, jartzetan buruko min hori,
Abstinentzia Izango, sindromea. persona bat izango balitz, ojo, movida fijo, eta... Ui. Bai. Ui. Osea, kriston buruko mina eukin unatzo. Azte buruan kafea ez hartzeagatik. Orduan, Zure komentario ez dut maitatu. gaur hartu dut kafea, eta Joan eginda. junda, buruko mina, Eta hori da nire Eta hemen txoritxo batek esan digu, zenbat ordu pasa behar dira? 36, ez? 36 Egun eta erdi. hori da, 36 ordu pasa ostean, alegia kafetik kafera, ezta? Hor sortzen Bueno, dara. kafe ezera. Kafe ezak... Ja maitia, baina bigarren, berriz hartzen dezun kafe hori. Segundu bat, irati trantxe eta nora otiza gurekin dauzkagu hemen ja estudian, osea, nahi bali mazue zerbait esan, aske sentitu, Urrildu pixat hor mikroa. Entzun zaitu, baina pixat urruti, pixat etereo. Bai, 36 orduta eroko buruko mina, insoportable. Bai, osea, atzo hori, garrizidean mina, hemen, justo, kaskoek kubritzen duten buruaren parte hori. Gaztameloian periferian. Gaztameloian periferian, hola, baino min bat. Bueno, eta ordu maite dezuna da kafea. Maite ditut adikzioak. Hala, venga. Favorez. Adikzio Urkullurekin, nekoa, ez? Adikzio legalak. Hau legala da. Hala, venga. Bai, bueno, legala da, baino... Hori da nire adikzio bakarra, ez pentsa. Hori eta zuekiko maitasuna. Ze polita. Bueno, ez dakit polita. Sinistu behar dugu ala. Bueno, eskerrik, esango digu. Jo, nik uste nuen Asensio jarriko zula hor musika... Guzu ere. Jo, eski bakizu zen, neuken beste abesti bat ja prest txakurrenera jotzeko, eta orduan txakurren girora jotzeko. Ba, iguazen, jo dezagun, favorez. Sometimes I don't mind it. Hoixe. Ara. There's something with the way you walk. There's something there that lights a spark inside of me. Hora, The Suicide Machines egindako, ez dakit, bideokoberra edo, eta hor txakurpila agertzen dira grabazioan zehar, eta bueno, euren txakurrei eskinitako kantua da. Eta iruditu zait, politia zala. Ze, badago hor komunikazio asko txakurreta jaben artean behintzate itxur hori hartzen diogu. Bueno, Hobeto hau, Eta ez perreo, osten un perreoko zeo ze jarri bartzen. Arrate ezin zu etxarrikin gaur goizen. Ez dut gozaldu, bazkaldu etoen, eta bain nago a tope. Bueno, aprovecha ezagun. Venga. Bueno, orain bai, nola teiza, Atxaldeon. Atxaldeon. Bueno, Arratsaldeon nora. txakurra komunikatzen direla aurreratu dugu, hori, bueno, suposa genezakien akaso, txakurren inguruko komunikazioan ariko ginela, spoiler asko ez dut egin dugunik, ze asko daukan ora kontatzeko, baino, bueno, lehen da bizi, nola komunikatzen dira txakurrak? Zaunkaka bakarrik ez dira komunikatuko, edo zaunkaka akaso ez dira gehien komunikatuko? Ez batez ere, isiltasunetikan komunikatzen dira eta erabiltzen dute espresio korporala. Bai, batez ere beraien artean komunikatzen dira espresio korporalaren bitartez eta gurekin ere espresio korporalaren bitartez. Bokalizazioak izaten dituzte, baina bokalizazioak erabiltzen dituzte emozio altuak dituztenean edo bere espresio korporalari enfasi gehiago emateko. Bai, ulertuak sentitzen ez direnean da puntu bat jartzeko, bai, en plan, hau. Eta orduan, erabiltzen dute, bokalizazioak erabiltzen dituzte, edo marmarra, edo soinu guturalago batzuk erabiltzen dituzte. Bai, baina, fijatzen baldin bagea, txakurrak bai gurekiko, eta bai beraien artean, etxarri, zu txakurra dituzula, ez, isil egoten dira orokorrean. Nik esan izun, nire txakurra bakarri zaunkaiten du pozik dagoenean. Hoi da, emozio altuekin. Bai, emozio altu, baina negarrere egiten du. Aipatu izan duzu. Negar egin du bakarrik goizeko lautan tripak gaizki ditu nian, lan atean azazu, ja. Bueno, hori da beste bat, ez? Badakite gulotan gaudela eta orduan nola, ez? Nola egin dezakete, nola esaten dizkigute gauzak, ez? Hor, bokalizazioak orduan erabiltzen dituzte, orokorrean, bai? Behintzat emozionalki ondo baldin badaude. Badaude txakur batzuk espresio gehiago erabiltzen dituztenak, baino bokalizazio gehiago, baino hor normalean emozionalki ere pixkat ikututa egon daitezke, bai? Orduan, bueno, komunikazioak ulertzeko, osea, esan behar dut, daukatela, pentsatze duguna, baina komunikazio askozaz konplexuagoa,
eta orokorrean guk ez ditugula ulertzen edo ez dugula komunikabidea ulertzen. Batez ere gu beraiekin, konstienteki behintzat, komunikatzen gera ahotsaren bitartez. Esaten dizkigu gozak. Oso modu berbalean gaine, ez? Izton txapa xakurra, hau ez tezu dina hobin bazuta. Eta gure artean ere, berbalki komunikatzen gea, baina badakigu gure espresio korporalak ere asko adirazten duela, eta subkonstienteki informazio guzti hori ere jasotzen dugula. Eta gainera, gehiago balio duela irudiak. Bai, baina ez dakigu ondo interpretatzen, eta batzutan igual pasatzen zaigu norbaitekin gaudela, eta esatezu, pixkat, deseroso bezala, baina ez dakit nondikan, ez, edo zergatik, eta zer ikusi asko dauka honekin. Eta bestalde batetik ere, naiz eta ez dakigun, usaimenak ere ematen digu informazio asko, eta txakurrei ere. Bai, orduan, beraiek hartzen dituzte gauza guzti horiek, observazio erabiltzen dute, gure ahotsa entzuten dute, eta noski gu nola beraien garaz zuzentzen garen baita interpretatzen dute, eta gero gure usaimena ere, ez? Nola usaitzen dugu, zenbat alitan entzun dugu txakurrak badakitela nola sentitzen geran. Bai? Nola iristen gera etxera estresatuta, pozik, triste, urduri, bai? Eta horren arabera beraiek ere gurekin modu konkretu batean erlazionatzen dira. Beraiek gu asko irakurtzen gaituztelako. Eta hau egiten dute azkenean elkarbizitza estu batean nahi dutelako gauzak alik eta hoberen joatea. Bai? Ni urduri baldin badago, nago eta txakurra ere urduri baldin badago, ez? Agian honek ez digu gehiegi laguntzen. Orduan, hor beraiek saiatzen dira. Kompensaziorako joera izaten dute pixket. Bai. Taldea ondo egoteko joera izaten dute eta horren arabera erlazionatzen dira edo jokabide batzuk izaten dituzte edo beste batzuk izaten dituzte. Eta gurekin bezala, beraien artean ere. Hori bat ematen ikusi genuen, ez? Txakurren eta katuen arteko borrokan nola txakurrak saiatzen ziren bakea ezartzen, aurak banantzen, pixkate taldearen ongizatea bilatzen, ez? Hoi da. Bai, orduan hortan lan asko egiten dute beraiek, eta beraiek gu oso ondo ulertzen saiatzen diren bezala, gu ez gera saiatzen beraiek ondo ulertzen, ze simplifikatu egiten ditugu normalean, bai, eta orduan gauza asko galtzen ditugu, beraien komunikatzen dizkiguten gauza asko galtzen ditugu. Eta gorputz espresio hauek orokorrak dira, alegia guztiek dauzkate nolabait ikas ditzakegu? Bai. Niretzako da beste hizkuntza bat ikastea bezala. Bai, beste hizkuntza bat ez entzunetikan, baizik eta observaziotikan ikasi dezakegun hizkuntza bat. Da. Adibidez, txakur bat irakurtzen hasteko, ez dakit, badaude ezaugarri batzuk, txakur bat lasei dagoela jakiteko, edo nola, egin dezakegu hizkuntza horren nolako irrati ikastaro labur bat, askar bat? Ingo dugu. Bai, dago, guk deitzen diogu gatazkaren eskala, izeneko, kontzeptu bat, eta da eskema bat, ez? Txakurraren komunikazioaren barrenean erabiltzen dugun eskema bat, bai? Orduan, hasten gea jarriko dugu berde kolorea argia, hasierari eta jarriko diogu gorri kolorea bukaerari. Esan hau mapa bat dela bakarrikan, eta da pixka bat ulertzeko, bai? Ze gero gauza asko nasten dira hortartean. Orduan, lehenengo daukagu lasaitasun erreferentea, deitzen deguna, bai, eta lasaitasun erreferentea da egoerak, txakur batek egoerak ondo kudeatzen dituen momentuan, erreferentzia, ematen duen erreferentzia momentu horietan, bai? Honek esan nahi du, txakur batek ondo kudeatzen dituenean egoerak, lasai ikusten degula, usaitzen, markatzen, behar duna egiten, ikusten dugu ez dagoela oso zentratuta ezertan, baizik eta ingurunearekin lasai erlazionatzen dagoela. Adibidez, baldin badukagu 5 txakurreko talde bat, eta 5 txakurreko talde hortan batek soinu bat azaltzen denean, ardura bat adierazten baldin badu, ez? Eta zaunkak hasten baldin badira, hasten baldin bada, beste txakurrak jongo dira ikustea pixka zer pasatzen da, baina ondo asimilatuta baldin badukate, ez dute kasurik egingo, eta jarraituko dute lehenoko egiten. Orduan ari dira lasaitasunezko erreferentzi bat ematen txakurroni, eta txakurronek horren bitartez, ikasiko du edo ulertuko du hori ez dela arduratzeko ezer. Horregatikan, lasaitasunezko erreferenteak asko maite dituzte txakurrak. Beraz, mimetikoak dira, imitazioz ere asko ikasten dute, edo besten jarrerak ikusita edo.
observazioaren bitartez asko ikasten dute, baina usten dut gurekin berdina dela, ez? Ni urduri baldimanago momentu batean, egoera hontan adibidez ni pixkat oraindik urduri jartzen naizela irratian, eta zuek lasai ikusten baldin bazaituztet, bueno, ni ere lasaitzen naiz, edo ikusten baldin badet momentu hontan, pixka bat trabatzen naizela, eta norbaite galdera bat egiten ditela, eta jarraitu dezaketela hitz egiten, ni ere lasaitzen naiz, ez? Orduan Aldiz, egongo bagina Olagarro jauna egongo balitz, ez dakit ze arazo teknikorekin, gero Etxarri eta biok elkarri ez dakit hitz egiten. Aurreko ostiralean bezala, zuzinela, pakea behar dut, eta ni, hori. Enintzen lasaitzen. Hori da. Horrek elitzuke lasaituko. Hoi da, orduan Zintuzke lasaituko hori. Txakurretan berdina pasatzen da, bai? Eta beraien artean bai ematen dituzte referentzioiek dituzten erraminten arabera. Bai, orduan, lasaitasunezko referentzia da berde argia. Txakurra oso ondo dago, eta ondo kudeatzen ditu egora guztiak. Gero ditugu lasaitasunezko seinaleak deitzen dena. Honen inguruan esan, dagola txakur hezitzaile norvegiar bat izena duna Turid Rugas, eta bera izan zela txakurraren komunikazioari buruz lehen hitz egiten zuen edo lehen aztertu zuen pertsona, eta honen inguruan liburu bat idatzi zuen, bai? Eta, liburu hau, aurkitu dezakezue, eta gomendatzen diet, bai txakurra duten jende guztiari, bai txakurra ez duten jende guztiari, ze laguntzen digu pixka bat hobeto beraiek ulertzen. Etortzen da ere DVD batekin, eta imagenak ere ikusi ditzakegu, liburuak esaten duena, edo liburuan azaltzen diren seinaleak hobeto ulertzeko, bai? Eta hobeto ikusi alitzatzeko. Da oso basikoa, eta oso erraixa ulertzeko, bai? Eta dauka zabaltzea perspektiba berri bat gure txakurren inguruan, eta laguntzen digu konturatzea gauza askotaz. Nola idatzi behar da, autore honen izena? Turid, T-U-R-I-D, Rugas. Turid Rugas. Bai. Ados, Norvegiarra. Streaming bitartez ikusten eta entzuten ari direnei jarriko diegu iruzkina. Bai, izena da liburuarena El lenguaje de los perros, las señales de calma. Eta zein dira lasaitasun seinale horiek, nora? Lasaitasunezko seinale horiek, ondo errexu ulertzeko, izan daitezke sudurra miazkatu, mingaina atera eta sudurra miazkatu, begiak itxi, ginatu, ere, bai? Hori nola zan, ez du kozka egiten, begi bat pizten, jolastu nahi badu. Jolastu nahi badu, beste seinale bada, baina... Beraz, euskal kantu gintzak ez zuen irakurri, Turid Rugasen liburua kantu hori egiten. Nik usten dut, gara jortan oraindik ez zegoela. Ez zegoela, bale. Bai, orduan, seinale horiek dia oso ezagunak, bai, burua jiratu. Esan behar da, gatazkaren eskala hontan, berdegunean, hasieratikan bukaerara txakurraren gestio ere geisten juten da. Hasieran gestio asko dago, eta bukaeran gestio gutxiago dute. Bai? Hasieran da, egoera kontrolatzen dut nola bait, eta gero pixkanaka gestio hori galtzen juten dira. Bai? Eta esan ere, depende eta txakurraren morfologia, depende eta txakurraren kolorea. Kolorea? Kolorea. Txakurrak arrazista dira? Depende eta txakurren begien forma, erabiltzen dituztela gehiago, besteak baino. Eta honek zerikusia dauka, zeneri funtzionatzen baldin badit, ikusten baldin badet nik esan nahi detenarekin mingainak ateratzeak funtzionatzen ditela, orduan hau barneratuta gelditzen zait. Baina ikusten baldin badet ez ditela funtzionatzen, eta gehiago funtzionatzen ditela, begia iztea, gehiago erabiliko dut begia iztea. Adibidez, txakur beltzak, nire txakurra beltza da, eta nire txakurrari begiak ez zaizkio asko ikusten. Orduan, hau itean ere txakurrari etzai oso balegarri. Begiak iztean etzai balegarri. Ez, baina mingainateratzea bai, ze arroxa beltzean asko ikusten da. Bai, ulertzen. Orduan, horren arabera, beraiek ere, beraien erramientak izaten hasten dira. Eta noski, ikasi behar dute, txakurkume batek ez ditu txakur heldu baten komunikatzeko gaitasunak. Eta ikasten dute, beraien artean erlazionatzen. Bai, txakurrek erlazionatu behar dute, azkenean, komplexutasun hortan, edo lenguaia komplexu hori ikasten joateko. Orain arte, aipatu ditugu mingaina ateratzea, begiak kliskatzea edo begiak iztea, hori lasaitasun seinale gisa? Bai, poliki ibili ere, gero, igual, denbora ematen baldin digu sartuko gehiago, baina adibidez, bitxakur ikusten direnean,
dago obserbazio bat beraien artean, eta askotan hasten dira poliki ibiltzen. Bai? Eta hori da, bestean irakurtzen dutenaren arabera, badakite nola mugitu behar duten, bestearekin erlazionatzeko modu on bat ateratzeko. Saiatzen direlako beti konfliktoa saiesten. Ez duten nahi konfliktoan sartu. Bai? Orduan, poliki ibiltze horrek ere, esan nahi du, saiatzen direla tensioa ez hilotzen, beraien artean, edo bestearen tensioa ere ez hilotzen. Bai? Daude, 30 seinale baino gehiago, bai? Eta segurazki ongo dira askozaz gehiago. Seinale askozaz gehiago. Daude kurtsosoak txakurrenen komunikazioari buruz hitz egiten dutenak. Orduan da, mundu bat oso zabala. Bai? Baina, pintzelada batzuk emateko usten dut ondo dagola. Gero daude, saiesteko erabiltzen dituzten seinaleak, bai? Alegian, egin nahi ez duten zerbait adierazteko? Edo bestea saiesteko. Osea, txakur bat ikusten dute eta ez duten nahi berarekin erlazionatu. Bai? Orduan... Ez-ezkoa adierazteko. Bai, frenatzeko. Bai? Batzutan nahasten dira, lasaitasunezko seinaleak eta saiesteko seinaleak nahasten dira pixka bat. Baina, baldin badago adibidez kontaktu visual bat bitxakurren artean, bai? Eta saiestu nahi baldin badute kontaktua hau, adibidez, izan daiteke, lurra usaindu, bai? Eta horrela ematen du, ez du nagola zurtan zentratuta, baizik nagola beste gauza bat egiten. Hori pertsonengan ere gertatzen da. Bai. Ez? Piskat begirada aldendu. Bai, hoi da. Eta kontaktu visual hori hautsi. Kendu, hoi da. Gero burua jiratu edo jiratuta mantendu burua, bai? Da bat oso potentea bizkarra ematea, porque bizkarra ematen dezunean, argi gelitzen zaio besteari, ez dezula nahi ezer jakin berarekin. Eta hau da adibidez, seinale bat guri ere oso ondo funtzionatzen diguna. Txakur bat baldin badator gure gana, eta azten baldin bazaigu saltoka, kaso egin nahi digulako, eta guk denbora guztien bizkarra ematen baldin badiogu, normalean, txakurra jazkenean uzten du salto egiten, eta ez digu kaso egiten. Bai, orduan, guretzako baita baliagarria izan daiteke hau egitea, beraiekin, ikusteko hori, ez dugu nahi ezer jakin zurekin. Beraz, gu orain, aipatzen ari garen, espresio hauek guztiak, guk ere, gizakiok, arditzakegu eta ulertuko dituzte? Bueno, a ber. Guk egiten ditugu. Osea, ni txakurrekin erlazionatzen nagonen, adibidez, ikusten baldin bai txakur bat tenso dago laneri begira, nik bai kentzen dut begira da, begiak izten ditut, edo bizkarra ematen dut, edo poliki mugitzen naiz, badakitelako honek nolabait afekzio bat duela beregan. Baino kontuz, zeren sartzen gea askotan egiten ditugu oso artifizialki. Eta sentitu gabe. Eta txakur bat urduri dagoenean, eta jai gaitz egiten adibidez txakur batek pertsonekin erlazionatzeko arazoak dituenean, hastengeanean gauza arraroak egiten beraiek gehiago arduratzen dira. Oso zaila da askotan, ez? Beraiek egiten dituzten bezala egiten, eta gaina beraiek dakite konkretuki ze intensidaden nola egin, noiz mugitu, noiz ez, ikusten dituztegu baino 10.000 gauza gehiago. Aigeanen komunikazioa eta hitz egiten da espresio korporal osoa izan behar dugu kontutan. Osea, eta dia begiak, da sudurra, da ahoa, mingaina, ilea, isatxa, nola mugitzen dan tensio muskularra, baita, bai, eta orduan beraiek horren arabera mugitzen dira modu batea edo bestera. Eta guri detaile pila batek alde egiten digute. Oso zaila bada. Beraz ez ba erreala, batzutan ez du merezi, ez? Ez, nik ikusten badin bada, txakur bat oso zuzenean datorren ere gana, eta badakitela pixka bat inseguru da dela, eta agian mar egingo ditela horrelako zerbait, simplemente burua giratzen dut, eta gaitzen ez beste alde bateraka begira. Baina baldin managola, eta azten baldin manezola egiten, eta horrela egiten, azkenean hori ez da oso naturala. Orduan, garrantzitsua da, lasai egotea, baino lasai egotea egiten, eta momentu hortan ateratzen zaizuna lasai egitea. Esango nuen txakurrak, nuntxiak direla ez, nola da? Nuntxia praktika dutela. Gaitasun hori dutela. Beste pertsonen aldarte emozionala irakurtzeko gaitasuna. Bai, dituzte ispilu neuronak, orduan beraiek empatikoak dira, besteen emozioekin, eta badakizkite gure emozioak irakurtzen. Eta ispilu neuronak dituztenez, badakita bezala gaso oso tekniko baino. Aho zabalka egiten dugunean, arrosi egiten dugunean, txakurrek ere hori egiten dute. Empatizatzen dute, alegia kontagiat guk ere egiten dugu hori, txakurrek ere bai. Bai, baldin baukagu erlazion bat txakurrarekin, eta empatia hori baldin badago txakurrarekin, bai. Hor, Inigo jarri duen bideoan, hau da,
Ze sutilak izan daiteke txakurren arteko komunikazioa, eta hor ikusten dugun ere txakurra, dala ezkerrekoa, dala joki, eta eskubian dago kuai, dala emozionalki oso intensoa dan txakur bat, eta inguruneak kudeatzeko arazoak dituen txakur bat, eta emozio asko jotzen zaionean egiten die beste txakurrei bronkak bota. Bai, eta jokik badaki hori, orduan fijatzen bazeate, kuai gerturatzen den bakoitzean joki gelditzen da. Bai? Nor da urduria? Urduria da orain ikusten ari zera. Kuai. Joki oso lasaia duzte. Bai. Joki zurea da. Joki da nerea. Bai, orduan kuai gerturatzen da eta joki gelditzen da geldik. Bai? Eta bera pasatzen den bakoitzean, joki gelditzen da. Bai, ez da mugitzen. Eta ikusten duenean bestea zerbait egiten ari dela, orduan hasten da oinez. Eta behin eta berriro errepikatzen du hori. Konstiente dalako, kuaiek ze puntutaraino, izan dezaken araz hori eta nola berekiko ere joera hori izan dezaken. Lehen aipatzen genuena, ez? Inguruak zenbat laguntzen duen. Esan nahi dute urduriago jarriko du, jarraitzen badu mugitzen. Hori da. Bai, eta bueno, noski, hemen baita joki konturatzen da bere burua, bueno, nola baita arriskuan ez, baina bronka bat jaso dezakela eta ez du nahi bronka bat jaso. Orduan, ulertzen du asko zein dan kuairen beharra, eta orduan bera hor gelditzen da eta buru guztia giratzen du ere horrela, ez? Horrela. Alde batera giratu du, ondoan zeukala beste txakurra. Beste txakurra iritsi denean, ez? Iritsi da, ondoan zeukan eta hor geldi eta alde batera biratu du burua. Hori da. Orduan, hemen ikusten dugu zenbat gauza pasatzen diren txakurren artean eta zenbat gauza ez geran guk gai ikusteko. Eta hau pasatzen baldin badugu kaleko plano batera, bai, zenbat txakur gurutzatzen diren beraien artean, nola ez ditugun txakurrak entzuten, eta nola askotan guk sortzen ditugu tensiozko egoera horiek, zeni argi daukat daudela txakur asko ez liakela horrela bata bestearen ondotikan pasako, baizik eta saiestuko liratekela, bai, baina nola ualetik handi joazten lotuta eta gaina gure pentsa moldea dan pasa behar dutela bai edo bai, hauek askotan tensio asko sortzen dituzte. Eta askotan, orain ari gara ikusten beste irudi batzuk, eta horra azalpen batzuk badaude, guk txakurrari, beste txakur batekin harremantzen ari den momentuan, askotan guk geuk ez, ustezko gatazka bat ikusi, txakurrari deitu edo txakurrari eginduak eman, eta hor ere sortzen diogu txakurrari alako gatazka bat, ez? Tensia handia sortzen dugu. Azkenean, txakurra hauek, hau da joki hartzei txakur batekin, eta etzian ezagutzen, lehenengo aldia da ikusten diala, eta ni gustatzen zait asko presentatzen dianean jendea ez dagoenean. Porque, ze ondo, jendea dagoenean beti nolabait zerbait egiteko beharra sentitzen dugu askotan, edo urduri jartzen gea bai. Orduan, presentazionek irauten ditu 3 minutu edo horrela. Eta guk normalean kalean ez ditugu 3 minutu horiek hartzen txakurrak beraien artean ondo presentatzeko. Edo imaginatu mendiragoaz txakurrarekin korrika. Eta txakurrak beste txakur bat ikusten du. Ikusten du beste txakurrak tensioa daukala. Eta badakila bere ondotikan korrika pasatzen baldin bada beste txakurrak gelditu egingo duela. Ze konflikto emozional dauka momentu hortan txakur horrek. Eta gauzoietaz ez gera konturatzen. Bai? Eta honekin esan edet, askotan gu gehala beraiek konfliktiboak diren egoera hauetan sartzen ditugunak. Bai? Beraz, txakurrei harremantzen utzi bertzaile, eta nahi ez dutenean aldentzen. Ze, adibidez, gizakion emozioak kudeatzeko gaitasunarekin alderatuta, txakurrek badute gaitasun hori, esan nahi dut, guk adibidez kalean eta ni identifikatuta sentitu naiz, ez? Batzuetan kalean topatzen duzu pertsona bat, agian nahi gauko zenukela ez topatu edo ez gurutzatu edo ez dakit. Eta guk ala ere hori gertatzen da eta aurre egiten diogu eta kudeatzen dugu. Eta ulertzen dugu nola baitez gertatu den hori. Txakurrarengan ere gauza bera gertatzen da, ez dakita ondo azaldu nahi zen. Bai, kuestioa da hori ez, txakurrak aske jungo balira, gaur egun ezinezkoa dela, ez, kaleetan beraiek kudeatuko lituzkete egoera horiek eta segurazki aldenduko liraketeke eta ez lukete elkarketa hori izango. Eta beste alde batetikan guk ulertzen dugu kontzeptua kaleragoaz, jende pilatekin topatuko gea eta agian egongo da norbait topatu nahi ezetenarekin eta pasako de trantze hori eta jazta. Baina beraiek behartu bezala egiten ditugu, bai? Eta azkenean txakurrak hartzen baldin badugu kontutan txakurtaldetan bizi direla, bai, ez daukate beharra horren beste txakurrekin erlazionatzeko, baina gure herrietan topatzen direnean daude behin eta berriro gestionatu beharra izaten txakurrez berdinekin erlazionatzea.
dakit esplikatu nahi zen, baina da. Bai. Osea, Nik esan bardet, ez dutela inoiz txakurra lotuta eramaten, San Juanen. Eta beti usten dio dela, bai? Ez que etzai gustatzen. Ni doka txakur bat... Ertxaintxa entzuten ari bada, jarriko dizu salaketa. Ertxaintxa pasatu da nire aurretik 10.000 aldiz, txal. Ez, eta iruditzen zait, ondo ezitako txakurrak baldin badia, edo, bueno, zuentzat hartu badezut arte bat lantzeko, guztian bozalakin eta lotuta, eta hartu badezut arte bat ezitzeko, geho nik behintzat, nire esperientziatik, ez dut euki arazorik, eta nik anuk eta boomer sultera bat ditut, eta erlazionatzen dira parkeko txakurrekin, eta zuk esan dezuna, beti dago lako minutu batzutako aurkezpen moduko bat, baina gero segituen hasten dira korrika, edo beraien gauzak egiten. Entzule batek idatzi dugu, Lourdes Arrien Marina. Txakurrak erakutsi dit poliki joatearen beharra, eta hortaz disfrutatzen. Hori ere lotuta dago gure bizimodarekin, ez? Askotan dena azkar, eta txakurra paseatu ere azkarekin beharra, etxera egiteko, eta gauza gehiago egiteko, eta lortu behar da txakurrek ere, euren denbora behar dutela, ez? Eta kalitatezko paseoa, edo denbora, eta eukitzeko, ez? Bai, importantegoa da hartzen baldin badago denbora bat, txakurra paseatzeko, beak behar duna egiteko, nahiz eta laburrago izan paseoa, baina beto da 10 minutu kalitatezkoak izatea, 30 minutu ez kalitatezkoak izatea baino. Bai? Eta gila da, beraiek guk normalean paseotan daukagu objektibo zehatz bat. A puntutikan B puntura iritsi nahi dugu. Eta txakurraren paseatzeko modu naturala da, ni jo alde batea usaitzen dut, pixa bat egiten dut, orain ni jo honea eta lurrean zerbait dago eta usaitzen dut. Eta orduan ez dijoazte zuzen, ibiltzen dijoazte alde batetikan bestera. Orduan, uzten baldin badiogu egiten beraiek behar dutena, eta azten baldin baditugu paseatzeko kontzeptu horiek txakurrak etorri behar duen ere ondoan, ezin du alde batetik bestera ibili, orduan dena asko lasaitzen da. Baina gu ere, osea da, en plan, nijoa gozatzea txakurrakin, eta nijoa txakurra paseatzea, eta bera gozatzen ikustea. Hor sartzen da, behin aipatu genuen, ez dakit kontzeptua nola zen, zein den zen noren jabea. Bai, dominantziaren kontua, ez? Pixka bat, jabeak gidatu behar du txakurra. Nork paseatzen du nor. Bai, ez? Bueno. Baldin badaukagu, aldatzen baldin badau kontzeptua eta pentsatzen baldin badau txakurrak ez gaituztela nahi dominatu, gurekin elkarbizitza on bat izan nahi dutela, gauza guzti horiek lausotzen dira pila bat. Asko zerrexagoa da, pentsatzen bali batzu txakurrekin zenan lagun batekin edo bikotearekin kalera zoazela, ez? Egingo dugu, arantza, oberdin zait edo mendik edo, ez? Beste, ez dakit, lasaitasun batetik, ez? Lasaitasunetik. Musikak zeman laguntzen duena. Ez zu ulertzen. Lasaitzen. Bai. I can feel it in my lungs. Poliki nora otizara gurtzen joan barra daukagu, baina pixkat borobiltzeko edo nora aipatu ditugu seinale batzuk aipatzeke ere utzi ditugu, txakurren arteko komunikazioa, txakurrak eta gizakiak edo komunikatzeko giro hori, ingurunea, lasaitasun referenteak, eta ez dakit, hau dena borobiltzeko edo esateko zerbait geratu zaigun eta uste duzun garrantzitsua dela pixkate azpimarratzea edo. Bueno, ni gonbidatuko nioke jende guztiari, txakurra duen jende guztiari, bere txakurrei egunero ematea denbora bat beraiek begiratzeko eta beraiek hobeto ezagutzeko. Eta ikusteko nola beraien artean erlazionatzen ari diranean zenbat gauza pasatzen diren. Txakurrak ezagutzen ditugun momentuan, beraiengan ere konfidantza handiagoa izaten dugu, eta beraien joerak hobetu ulertzen ditugu, eta gure esku dago hori egitea. Orduan, nik bai gonbidatuko nioke jendeari, banku batean lasai eseri, bere txakurrarekin, edo ondartzara juten baldin badara, eseri eta ikusi, beraien artean zer pasatzen den. Eta zehazki zeri erreparatu? Zehazki, nola gerturatzen diren beste txakurrei, nola giratzen duten burua, noiz miazkatzen diren. Tensio muskularra dagoen edo ez dagoen, ez? Bai, edo ere ikustea nola bitxakur tensionatuta daudenean, nola azaltzen den hirugarren bat, eta saiatzen den tensio hori jeisten. Eske pasatzen dira gauza oso politiak, eta oso harrigarriak iruditzen zaizkigunak, eta bereientzako oso naturalak direnak. Eta netzako pena bada. Hau ontaz ez konturatzen. Nora, buruan sartzea, eurek baino betu inork ez dakila, harremantzen. Eta badiru beraien artean ez. Osea, ezin dugu jakin berai baino gehiago. Eta pentsatzen dugu baietz, badakigula. Eta ez da egia.
Beno, denboraldiko azken txakurren inguruko saio izaten ari gara, bigarren kafean, beraz, udara onona pasatzea eskatu behar diogu, dopa behar diogu norari. Ez gara jabetu, gaur ja... Claro, gaur hasi gara despedidekin. Eske, konturatu nahiz amarega, nora datorren asterako, eta batean konturatu naiz... Nik ez nekin azkeneko azanika. Ai, ez nekin? Ez nekin! Ai, aste honetan, ostiraletik aurrera jai hartzen dugu, bigarren kafean, baino irailetik aurrera elkarri ikusiko dugu. Beraz, gorde txakurren inguruko gaiak irailerako nora, eta udarantzeare jendeak hartzen duen pake hori txakurrekin harremantzeko, eta txakurrak euren artean harremantzen duzteko, eta esker mila. Zuei, eskerrak. Ondo ondibili. Laizter arte. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Guztiak ezinezkoa dirudi, egiten duzun arte. Pausu berri bat emateko garaia da, herri justuagoa eraikitzeko, persona guztientzako herria. Maialen Iriarte, zure lehendakaria. Merezi duzun herria posible egiteko prest. Euskal Herria bildu. Ekonomian zariko ginela esan genizuen, eta horretarako begirada berriak ere beharko genituela. Kanpotiarrak izena aukeratu genuen. Kanpotik begiratuta gizabanakoa erdian kokatzeko intentzioz. Eta baita, sistematik kanpo dauden gizabanakoak aintzat hartu nahi genituelako. Ekonomia eredu ezberdinak daudela pentsatu genuen, eta Jose Luis San Pedrok erakutsi zigun, oinarrian hartu zitekeen bidea. Sistemaren hazkundearen eta garapenari ere erreparatu genion, baina zer da garapena? Nola neurtzen da gure zoriontasuna? Ulertu genuen garapena neurtzeko indize gehiago badirela, ohikoetatik harago. Eta elkarlanak, kooperazioak eta benetazko garapen ekonomiak gure bizitzak jarriko zituela erdigunean berriro. Ikasi dugu, gizabanako bezala denok behar dugula zainduko gaituen norbait, eta COVID krisiak inoiz baino argiago erakutsi digu hori. Baina krisiak bestelakoak ere erakutsi dizkigu. Prekarizatutako sektoreak ekarri ditugu gurera, zaintza ekonomia bera eta besteak beste. Prekarizatutako, razializatutako eta feminizaturiko sektorea zela ere argi geratu zitzaigun. Kontziliazioaz ere aritu gara, eta hor ere bada gure eskubide eta askatasunen urraketatik. Beharrezko diren kontziliazio politikak aztertu genituen, eta erronka berriak plazaratu. Bizitzak erdigunean jartzea, beharrezkoa bada,
planetak ere merezi eta behar du dagokion zaintza. Kontsumo gizartea da bere mehatxu handienetakoa, eta horren aurrean ekonomia zirkularra bera ere aztertu genuen, baita honen inguruko trampak azpimarratu ere. Erronka ugari sortu dira bidean eta asko gizartetik onartu daitezkenak dira. Borrokatik alternatibak sortuz, eta gauzak egiteko logika berrietan pentsatuz. Moneta soziala eta banka etikoaren inguruan aritu gara, baita hezkuntzan honen guztiaren inguruan egin beharreko osnarketaz, erresistentzia kutsen mugimenduaz. Egoera ugari aztertu ditugu, baina etorkizuna ere bada orainean, eta orain akaso etorkizun horri heltzeko garaia ere bada. Eta horrexegatik irati trantxeri, kanpotiarrak tarte honetan galdetu behar diogu. Eta orain zer normaltasunera bidean gara, eta politika ekonomikoen garaia ere izangote da. Arratsaldeon irati. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, COVID-ak, normaltasuna, faseak, gauza askotaz hitz egin dugu, asko gaixotasunak, krisiak berak motibatuta, beste asko berez gure gizartean ere bazeudenak, eta akaso azken hilabete hauek hankaz gora jarri dituztenak, baina hitz egiten dugu, ez? Normaltasun berri horretaz, eta hor erronka mordoa pilatu zaizkigu, eta asko ekonomiarekin zuzenean lotutakoak. Lehenengo, nik maite dut bat bota nahi dut. Oh! Bai, komentatu dugu, zenbagadik jorratu ditugun, baino bide lagun eduki ditugun, egia da. Aster-bastero hainbat pertsona liatu ditugu hontan, azkeneko momentuan asko, eta denek izugarrizko jarrera. Eragile ezberdinak, ekonomialariak, irakasleak, denetatik, bai. Denetatik, beraz, maite dut gau. Maite zaituztegu. Prest zaudeten horiei eskerrik asko, eta bai, ez dakizu zenbat eskertzen den zuen prestutasuna. Bai, guztiz. Patti Smithen kantua bere maite duzu, trantxe. Beraz, orain gaia maite dut eta gero, bai, koronavirusak. Bai, erronka hoiei edo, helduko dio, bueno, azteko ze ondorio ekonomiko utziko dituen, ze ekonomialariak alari irati izaten zarete oso iragana aztertu zaleak. Horregatik egiten genuen hor keinutxo hori, ez? Etorkizuna ere badala orainean, eta orain gaur zer, ez? Eta hori izaten da zaiena. Ekonomik hasten genunean, txistasko iten zizkiguten oso, bueno, onak ez dakit, baina, bueno, asmatuko genula iragana deskribatzen, baina etorkizuna deskribatzen ez genula asmatuko, ez? Ordan, oso zaila da, etorkizunak, oso izenak dion bezala, ez, auskalo, ze gertatuko den. Baina, bueno, egiten dira olako, ez, analisi batzuk eta saiakera batzuk ulertzeko pixka nondik norakoak, eta horrela etorkizuna planteatzen hasteko ere, bai, ez? Azkenean behar ditugu olako, ez dakite, pintzela da batzuk gutxinez, edo intuizio batzuk, jakiteko nondik jarraitu eta ze behar den. Eta orduan, koronavirusarekin edo pandemionekin gertatu dena, inorketzekiela, ez, nondik norakoa, zen gauza bat inoiz gertatu etzena, eta orduan, bueno, hasieratikan, bai, hasi ziren hainbat, ez, bai, ikerlari eta pentsalari eta ikusten ze gertaz ziteken, eta hasieran konfinamenduak hainmotza, hain laburra izango zela ematen zunez, esaten zuten ez, izango du V forma, zergatik. Eta hor egon zanpixat, 2008 garren urteko krisiaren, bueno, ondorioak edo gutxi gara bera ona ekartzea, ez? Asmakizun lan horietan horri ere referentzia egiten zitzaion, ez? Bai, eta gaine, sanez, ezagut ezberdina da, zen egin duguna da gu gelditu ekonomia, ez? Eta guk ekonomia gelditu egunez, eta gelditu dugu, ba, ez dakit, ez? Bi astetarako, de hilabete. We have the power. Hori. Eta hasieran uste geru, ba, oixe, ez? Etxean geldituko gina, bi aste hilabete, bueno, pues hor, geldituko da ekonomia, baina gero aterako gera, eta hor, V forma izango da, da, paraleloki aterako gera, simetrikoa izango da, hor, momentu batean izugarrizko beraka, baina gero puntu berdinera jarraituko dugu. Gertatzen da ikusi da hau ez dela, ez? Lehenengo ez dira izan bi aste hilabete, askoz luzeagoa izan da, eta ikusi da ondorioak epe luzera ere, bueno, ja sufritzen ari gerala, ez? Epe erdira edo, eta epe luzera dudari gabe sufrituko ditugunek orduan. Bueno, ba, ja, egia da itzen genula, ez? Barne produktu gordina, ez dela, ongizatea edo ez dela zerientasuna neurtzeko modu bat, baina bai erabiltzen dela, erreferentzi bezala, pixka bat, ekonomiaren ondik norako ulertzeko, eta ja horko zenbakiak nahiko, bueno, nahiko arduratzeko modukoak dira, ez? Nahiko 15 jetxiko dela, eta horrek batez ere bizitzetan daukan eraginekin, ez? Orduan,
Garri dago, ez da V forma izango, edukiko duna, bueno, pues erori da, eta orain pixka bat, ez, luzatu edo pixka bat gorak egingo da, baina narri dago urren urtean oraindik ez dela izango, eta gero ikusi beharko da, sektore bakoitzan zera egin dauka, eta batez ere langilerian, ez, ja, erteak iraila arte luzatuko direla. Iraila osteko eszenario horren inguruan, egoera horren inguruan beldur asko dago eta zalantza asko. Bai, hori da, bai. Asko zen hori, zen ikusi da jazkena funtzionamendu aldatu dela, horrek hainbat, enpresa eta sektoretan eragin larriak eduki ditula, eta orduan horri nola huelta eman. Horregatikan saiatzen ari dira, badibez, erteak nahiko laguntza direla, langilentzako, eta orduan hori ahalik eta gehien luzatzen, gutxienez soldataren zati bat kobratu alizateko ahalik eta epe luzenean. Ia da gero bideratu zutela erte partzialak egiteko aukera, beraz enpresak egin dezake langile baten portzentai bat ertean mantendu, baino pixkanaka aktibidade hasi, eta hor, progresibidade bat lortu, baino hor badago beldur bat iraioste hortan. Eta gero, pentsatzen dut, ekonomia aztertzen duzuen ontzako, ondorioak zein diren aztertzen asterakoan, esaten zenoten sektoren arabera, ez? Eta sektore baten eta bestearen arteko aldaketa horiek ere, gainontzeko sektoreik atean eta zer egin sortzen dizkien, hori izango da zaiena, ez? Aurrikuspena egiteerakoan, ze azkenean dena oso lotuta dago. Claro, dena oso lotuta dago, eta ez da aburrela izango da edo bestea, ez? Eta batek dauka eragina, sektore batek dauka eragina beste sektorengan, denek sektore guztiek ez dute eragin berdina, eta gero, eta beraztasuna sortzeko ere, sektore batek edo besteak ez du beraztasun berdina sortzen, ez? Eta gaina interesak ere, politikoak ere interes berak ez daude, ez? Bi gauzak, bai. Bai, eta gero, segunda ze momentutan gertatzen, ez? Turismoa adibidez, ez? Turismoa sustatu ezakezu, baina turismoa sustatu ezakezu, badakizu udan, turismoak daukan garrantzia udazkenan ez dula edukiko, ez? Eta horrela hainbat sektorerekin, orduan, ze momentutan gertatzen den ere bai, garrantzitsua da, eta ondorio desberdinak dauzka. Diru laguntzak bideratu dira. Gehiagiak aso kredito lineak edo kredito aukerak eta bestelakoak. Epe motzera, egia da, eman dutela, alako malgutasuna, alako, ez dakit, erorketa hori pixkate lausotzeko edo iguintzeko aukera. Baina epe ertainera, epe luzera, hor ere, badira erronka potoloak irati. Hor, lehen komentatzen zenuna, 2008ko krisia oso presente daukagu oraindik ere pairatzen ari geralako horren ondorioak, eta ikusi dugulako horrek ze prekarizazio sortuzun, horrek ze zorpetze maila sortuzun, pertsonengan, norbanakoengan, eta orduan hori buruan edukita bai dirulaguntza, hasieratikan dirulaguntza ugari eman direla. Egia da hor, hainbat kritika ere egon direla, askotan zorpetze sistema zelako, hori kreditu gehiago, eta esaten dezu bai, kreditu gehiago, zerbait puntuala baldin bada, bai, baina nau luzatzen baldin bada, gero kreditu hori itzuli behar da. Ordan, horrela hainbat kritika egon dira. Hor ze beste alternatiba leudeke? Claro, egia dare bai, diru asko mobilizatu dela, zieran, eta gehiago behar baldin bazen ere, hori, estatuak ere badauzka bere limitazioak, sektore publikoak ere badauzka bere limitazioak, edo bere mugak. Ordan, momentu batean, hain erantzun azkarra eman bartzen horretan, ematea beste erantzunak, nik uste denak ere asmatzen ari zirela edo ari ginela, nola egin gauzak. Oso improvisaziotik eta alik eta azkarren egin nahian. Bai, alik eta azkarren, eta orain behar dezu, orain hau emango dizu. Gertatzen da, noski, segunda nola ematen da edez, eta eta gero batez ere erdira epeluzera horrek zera egin daukan, gero horrek konstientizan bargera, horrek arazoak sorditzakela, eta beraz prestegon ere bai, arazo hori aurre egiteko. Alare, arrate galdetzen zunaren arira, fiskat zein izan daizken alternatibak, eta kaso gerora ere helduko diogu, hor ekonomia soziale eta eraldatzailearen errezetak dira akaso, epertain luzera ere aplikatu beharko genituzkenak irati edo. Karo, gauza da epe motzera, eta esaten duzula, hauek dira behar puntualak, eta orduan diru laguntzak ematen ditugu. Konstiente izan da, partxa direla. Diru laguntza dira momentuko, diru puntuala, eta jazta. Eta epe ertainera, epe luzera, azken aste hauetan planteatzen ari geran guzti jarri beharko genuke mai gainean, eta esan, nolako gizartea sortu nahi dugu, eta nolako ekonomia sortu nahi dugu. Zen krisionek egin duna da, pixkat, areagotu du, lehenagotik ere bazetorren hori. Ez da izan, prekarizazioa, hainbat sektore eta hainbat, prekarioan zeuden, eta
eta zorraren arazoa hortxe zegoen, eta ordan honek egin duena da areagotu, beraz, epertainera epeluzera planteatzeko garaian bada momentua esateko, bueno, horregatik nik uste kontu zibil berdala esatea, honek erronkak suposatzen ditula, baina nik uste aukera badala esateko, bueno, erronka horiei, eske orain da momentua, aurre egiteko edo erronka horiek hartzeko. Eta zuk esaten zenun bezala, ekonomia sozial eta solidarioak, bueno, komentatu, aste hauetan komentatu ditugun, hainbat gauza zentroan jartzen ditu, pertsonen bizitzak, ekonomia kapitalistak sustatzen ditun mozkin hoiei pixkat alde batera utzi, eta esan eske benetan ekonomia realak, beharrei asetu behar die, eta ordan, bueno, pixkat hortikan, egiten du lana, eta horretarako, bueno, badauzkagu, ni baino hobe esplikatzen dituzten. Zuko oso ondo esplikatzen, baina egia da ekonomia alternatibo eta solidario sareko amaia nabeda sainz dugartek, bueno, azaldu digula, zergatik ekonomia sozial eta eraldatzaileak eskaintzan ditu, bueno, errezeta, erremedio. Bai, lehenengo, nik uste, bueno, gutxitza egiten dela, nola, 2008ko krisian ere hori gertatu zelako, nola, ekonomia sozial eta eraldatzaileko enpresek asko zere hobe pairatu zuten krisia. Eta nik uste hori importanta dela, buruan eukitzea, zen askotan ditzen zeu, hori da alternatiba, baina benetan egoera zailago denean, gai dira aurre egiteko egoera horri, eta beraz, aintzat hartu beharko genituzke, hartzen duguna baino gehiago. Eta ordan hori ere azaltzen du. Zergatik eusten dio beto ekonomia solidarioak krisi mota honi? Bueno, 2008ko krisian agerian geratu zen bezala, ekonomia sozial eta solidarioko enpresek hobeto eusten diote eta hobeto erantzuten diete krisiei enpresa kapitalistek baino. Eta horren arrazoia, haien ekoizpen ereduen eta kontsumo ereduen artean dauden desberdintasunetan aurki liteke. Ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko eredu kapitalistan, enpresek funtsezko printzipiotzat dute etekinak maximizatzea. Naiz eta horretarako lan eskubideak urratu behar dituzten, gizarte eta genero ezberdintasunak areago behar dituzten, edo krisi ekologikoa larriagotu behar duten. Kontsumo eredua desioetan oinarritzen da, eta ez beharretan, kontsumoan zoriontasuna lortzeko modu gisa, zeinaren erdigunea merkatua baita. Izan ere, enpresa kapitalista batek negozioa izten du ez badu lortzen jar dezagun 100% errentagarritasuna. Ekonomia solidarioko enpresa bat mantendu egingo da eta bere langileei soldata bat etxera eramaten uzten dien bitartean. Gainera, langileak enpresaren jabeak izan ohi direnez, gehiago lagunduko dute guztiak aurrera ateratzeko inor kaleratu gabe. Horrek enpresa gisa duten ezagutzarekin batera, aukera handiagoa emango die gaur egungo bezalako uneetan bizirik irauteko estrategiak aurkitzeko. Azkenik, positiboki adirazi behar da ekonomia solidarioaren proiektu estrategikoetan, energia berriztagarrien sektorean, elikaduran, finantzetan, kontsumoa handitzen ari dela. Eta horrek, sistema kapitalistaren funtzionamenduarekiko herritarren nahigabea areagotzen ari dela esan nahi du. Hemen badugu indar bat, eta hori jaso eta aprobetxatu behar dugu ekonomia solidarioa gizartean edatzeko. Aipatzen zuen gakoetako bat, logika kapitalistetan erekitako enpresa batean, 10% mozkinak ezpalima daude, enpresa horrek itxi egingo du. Hori ikusi eta bizi izan dut edabideetan 2008ko krisi horrek, hainbatekin hori sortu zuen, eta naiz eta ez izan onuragarriaren kontrakoa, defizitarioak naiz eta ez izan, ez ziren nahiko onuragarri enpresa baten administrazio kontseiurako edo sozio kapitalista diren hoien mozkinak banatzerako orduan. Eta orduan ez zeukan logikarik ez, eta horren kontra, enpresa batek defizitarioa aztan enean eta soldata batzuk ordaintzeko gaitasuna duen enean, badu tejido ekonomikoan logika bat. Bai. Karo, hori ere bai, segun nondik egiten dezun, eta azkenean beharrak asetzeko egiten baldin badezu eta kontzeptu hortatik, eta gizartearen zati bezala beste ardura batekin egiten dezu lana, eta baldin bada, interesatzen zaitelako, hau egitea, mozkinak lortzeko, mozkinak irabazten ez ditute momentuan, nik ez daukat jarraitzeko inolako ardurarik.
Pixkat aipatzeko ere bai, Reasek atera du dokumentu bat, herritar eta partidu politikoentzako, eta bai hor konkretatzen dute gehiago, 7 estrategia dira, eta 31 proposamen jasotzen dituzte, pixka bat hau nola gauzatu daiteken, etorkizunera begira, beraz, norbetek interesa baldin badaukala gauza konkretua jakiteko, jakin interneten topatu dezakela. Txosten hori. Nola ditzen da txostenan? Norarekin egin dugun bezala, gure iruzkinetan jartzeko. Txostenak izena du La vida en el centro. 7 estrategias para afrontar la necesaria transición socioeconómica en tiempos de pandemia. Eta hori, Reasen web horrealdean topatu ezakete. Vale, hori da hementxe, Ingo dugu, bidaliko. 2008ko hauteskunden inguruan publikatutako, ez? Vale, oso ondo. Vale, ari gara beraz, ekonomia sozial eta eraldatzailetik, baina Reasetik ere alderdi politikoei egin zaizkie alako eskakizunak, noski, erabaki politikoak daude azkenean politika ekonomikoen atzean, eta gainera batzuk oso gertukoak, ez? Akaso gertuen geratzen zaigun instituzioa, normalan municipala, zure herriko, zure hiriko udaletxea bera, hortik hasita, ez, irati, eta udaletatik ere badago asko egiteko. Bai, eta ja ikusi da egiten ari direla, ez? Hasieratikan, nik uste instituzio, zuk esan dezun bezala, azkenean herritarrengandik gertuen dagoen instituzioa bada, eta egunerokoan ikusten du herritarrek pairatzen duten hori, ez? Eta dauzkaten beharra. Beraz, nik uste bai egin dutela lana, beste instituzioek betetzen ez zuten hori, betetzen saiatu. Moduren batera. Konstiente izan behar da, momentu enten adibidez, azkenan daukaten herramienta bada udal aurrekontua, eta aurrekontu horren zati handi bat, erdia edo horrela, diputazioko guk ordaintutako zergen bitartez, eta diputazio dauzkan beste ingresoen bitartez jasotzen dituzte. Momentu honetan, aurre ikusi danez, egoeraren ondorioz, diputazioen ingresuak asko jetxiko direla, udalei emango ziena, baino 20% gutxiago emango die. Beraz, bada pixka paradogikoa, ez? Momentu honetan, sektore publikoak krisi garaietan, sektore publikoak bai egin behar du lako kontra, ez? Esate ditzen dana politika kontraziklikoak, hau da, diru gutxiago dago, baliabide gutxiago daude, beraz guk sektore publikotik hori kubrituko dugu modu handiago batean, baina nera berean ingresu gutxiago daude. Hor gainera, esaten duzu, zorpetu daitezke. Baina hor badago, 2012tik Montoro legea edo deiturikoa, eta horrek izugarrizko muga jartzen ditu ere bai, udalen kasuan batez ere, zorpetzeko. Seguraski, gaizki egindako gauza askorengatik ere, segonda Espainiar estatu mailan udalak asko zorpetzeko joera bat, ez, eta... Bai, moduren batean bai, esango nuke beste aspektu bat bada, azkenean, estatu mailan, sektore publikoak bete behar ditula hainbat muga, eta beraz, estatuak betetzen ez ditun horiek, udalak betetzen ditula, konpensatzen ditula. Beraz, udalekin nahiko zorrotzagoa da lege hau estatuarekin baino. Estatuaren zorpetzea, momentu honetan, barne produktu gordinaren 100% baino altuagoa da, COVID-aren ondorioz, baino lehenago ere, oso altua zen, beraz. Beraz, naziarteko logikan ere sartzen gara hor, eta hor sartzen da kanpozorra eta Europatik ere nola ari diren kudeatzen hau dena, ez? Bai, eta nik uste dut importanta dela, badakigu askotan, ez, Europa oso urruti gelditzen zaigula, baina nor hartzen diren erabakiak gero badutela ondorio zuzena. Dudarik gure bizitzeta, baina hori, adibidez udaletxetan ikusten dugu ondorio zuzena dutela. Momentu honetan, hainbat eztabaida egoten ari dira, ez? Europar Batasunean nola eman diru laguntzak. Ea diru laguntzak izango diren, edo ea zorpetze mekanikaren bitartez izango diren. Badiru dire bai, 2008ko krisiaren ondorioz, hainbat, zorpetze mekanismoa erabili zutela, eta bai konturatu ziren hori epeluzera ez dela sostengarria, momentu honetan ja ikusten zen, eundik gora lurralde daude mundu mailan, zorra benetan arazo dela, eta orduan, oren badirudi, pixka bat jartzen dituzten kondizioiek edo, esaten tela ez, emango dizugu diru laguntza, kondiziori gabe. Horren arriskua zer da? Azkenean, urrengo hilabetetan, urrengo urtean gutxienez, estatuek, askoz ere gastu gehiago estatuek, edo komunitate autonomotako instituzioek, edo lokalek, askoz ere gastu gehiago edukiko dituztela, ingresuak gutxiago, esan dugun bezala, eta beraz, zorpetze hori, edo jasotako diru laguntzaiek bueltatzeko garaian,
bernegoziatu egin beharko dituztela. Eta bernegoziazio horretan dago arriskua benetan kondizioa jartzeko. Kondizioetaz ari geranean, bada, austeritate, ez, eta Politikak eta bestra. politikekin erlazionatutako kondizioak. Ez dira, ez dira esateko, ez, lasai gastatu, ez, lehenengo pertsonen bizitzak, eta gero ja ordainduko ez. Ordan hor badago, nik uste gatazka... Eta ekonomia zirati asko jakin beharrik ez dago ulertzeko diru laguntzak ematen ari diren neurrian eta dirua egoera pairatzera eta krisia pairatzera jartzen ematen den neurrian diru iturria ere behar dela. Eta diru iturri hori zein izango den da segurazki politikoki gatazka edo eztabaida handiena. Eta joan den astean goaratzen dute komentatu genuela, PSOEk eta Podemosek Madrilgo parlamentuan erabaki zutela aberastasun handien gaineko zergaura ez aplikatzea. Eta beraz, hor fiskalitate justuaren eztabaidan edo munduan murgiltzen gara, ez? Bai, esan dugun bezala, zorpetzea momentu honetan mugatua baldin badago, eta hainbat instituzientzako ja arazoa bada, bueno, bestea da, fiskalitate aldatzea eta horren bitartez ingresuak lortzea. Egia da adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan, 2007an, baina gutxiago ordaintzen dutela eunekotan, baina gutxiago ordaintzen dutela sozietaten gaineko zerga. Hau da, enpresa handiek ordaintzen duten zerga hori. Eta Europarekin konparatzeko alako joera dugun hortan, eta Euskal Autonomia Erkidegoak eta bere ejekutiboak ez badu alako europartasun zea hori, Europan 4 herrialdek soilik biltzen dute Euskal Autonomia Erkidegoak, baino diru gutxiago sozietate gaineko zergaren bitartez. Alegia, bai, sozietate gaineko zerga, dala enpresei kobratzen zaien zerga bat, hain zuzen ere urte bukaeran emandako mozkinen, ez da egite uneko 25 den momentu hontan, edo hiru lurralde historikoetan ez dela zehazki berdina. Baina, Euskal Autonomia Erkidegoak enpresei bere mozkinetatik kobratzen dieten zerga horietan, Euskal Herria litzateke Europako 5. herrialde diru gutxien jasotzen duena. Alegia, bai, presio fiskal leunena duen herrialdetakoa da. Italia, Hungaria, Letonia eta Lituania eta gero, Euskal Autonomia Erkidegoa da Europan gutxien kobratzen duena. Gutxien, bai, hori bukatu duzu, ez? Bai. Gutxien kobratzeak ez du esan nahi gutxiago produzitzen edo sortzen duenik. Kasu honetan da, hori gutxiago kobratzen diela edo eguneko hori datua portzentuala da, barne produktu gordinarekin lotuta. Bai, hori da. Barne produktu gordinarekiko gutxien. Bai, bueno, bada ez, hor badago beste lurralde batzuk, zerga gehiago, ingresu gehiago lortzen dituzte portzentua. Hori da, beste modu batera esan da, Italia, Hungaria, Letonia eta Lituania alde batero zen baditugu, Europa guztian enpresetatik diru gehiago kobratzen da zerga modura Euskal Autonomia Erkidegoan baina. Hola, hobetu lertzen. Bai, konturatu naiz. Eskerrik asko. Bai, beraz esan daiteke hemen 3 erronka edo daudela, ez? Alde batetik esaten ari ginen bezala zerga sistemaren tamaina, ez? Eta, bueno, hor badaude, alde batetik, hori ez, zuzeneko zerga, izan daiteke enpresen gainekoa, baina baita ere renta aitorpena egiten duguna, baita ere daude zeharkako zergak, egia da zeharkako zergak handitu egin direla, 2007tik konparatuta, eta hor kritikare egin daiteke, zeharkako zergak, eta pixkatez azken asteetan berdintasunaren inguruan eta aritu geran ez, eta prekarizazioaz, zeharkako zergak denok berdin ordaintzen dugu, eta hor, bakoitzaren egoera dana dalakoa izan da, ogi erostean denak zati berdin ordaintzen ari gara. Naiz eta norbaitek izugarrizko soldata eduki edo oso soldata txikia eduki, ez? Eta antzerkia ikusteko sarrera bat ordaintzeakoan, ere? Baita ere. Orain arte uneko 21. Hori da, bai. Hori aldatu zen alare, ez? Bai, orain arte. Lehenengo ikusi behar da, ez? Ze zati dan, eta adibidez hor, kulturan sustatzeko hor izugarrizko zerga jartzen badiozu, garestitu egiten da sarrera, baina gainera, horri sarrera bakoitzari jarritako zerga hori denok berdin ordaintzen dugu. Gure egoera edo zein dela ere. Beraz hor, bueno, horrek progresibitatea ez dauka, ez? Eta hor progresibitate bakarra, eta hor ere ez da diru gaitasuna kontuan hartzen, izaten da adinagatik. Alegia, kultura konsumitzerakoan, jende helduak eta gaztetxartela eskubidea duzuenok, zugarratera nima duzu, ez? Ez, horrelako kasuetan bai dago, ez zeharkako zergan zuzenean, baina behintzat bai
base imponiblean, oinarrezko prezioan, beraz, hor egiten dira salbuespen batzuk, Eta, baino inoiz ez bestela. Hala ere, gero beste zenbaitetan bai esaten direla, ez? Langabeentzat beste prezio bat ezarri, eta baina, bueno, normalean ez dira, ez dakit, ekitaldi ofizialak eta Eta gainera da, oso tamaina txikiko eta gainera da, ez, langabeak eta ez langabeak, baina lana bai. degunen artean ere, Alde handia dago. zugarrizko diferentzia daude, ez? Zugarrizko. Akaso, hor, gauza ez da akaso hainbeste zeharkako zerga horietan eskala ezberdinak markatzea, baizik eta presio fiskala onbiagoa izatea, gero eta aberasasun gehiago izan. Hortik erregulatzea zeharkakoen bitartez injustiziarik sortzen bada edo, ez? Ordan, lehenengo erronka esate genuen pixkatori, ez? Europako mailara edo alderatzea, eta bigarrena bai izan daiteke sistemaren barnean dauden privilegio hauek amaitzea. Eta hori Sabin Zubirik oso ondo azalduko digu. Zerga sistemaren, uste dut, bigarren erronka nagusia uste dela sistemaren barnean dauden privilegioekin amaitzea. Zentzu horretan, nabarmenduko nuke, errentismoak duen trataera privilegiatua. Bai, errenta aitortzerakoan, aurrezpen oinarria duen tarifa espezifikoa eta txikiagoa, eta orokorrean sisteman dauden bestelako figuren bitartez, bai, SICAP patrimonio handientzako, sozimiak etxe bizitzan eta lokaletan egiten diren inbertsioak kudeatzeko, sozietate patrimonialak, guzti horietan badaude trataera privilegiatuak. Konparatzen baditugu langileak eta langilei eta enpresariei aplikatzen zaizkien tipoak kontutan izaten hartzen baditugu. Aipatu ditu, Xabinek, sikabak, hemen ari gara presio fiskalari buruz hizketan, sozietate gaineko zerga bidez jasotzen den diruaz, baina gero beste errealitate, beste mundu paralelo hori dago, sikaben mundua, edo iruzur fiskalarena, edo paraiso fiskalena, ez? Eta hori beste mundua da. Beste mundua da, baina hor diru pila doa. Alegia, aberastasunaren banaketa mai gainen jartzen badugu, eztabaida jartzen badugu, badago injustiziatik eta ulertezina den jarrera politikoetatik eta sikabe realitatea oraindik aplikatzen da. Eta gero, eske bestela kapital hori badoa zera atzerrira eta hemen ez dute dirua, eta atzerrira joan nahi duna joan dadile, ez? Baina hor, beste baterako sikapen historia. Hirugarren erronka bai izango litzake nazioarte mailan, ez? Azkenean globalizazioarekin aberastasunak ja ez dira gelditu nazio mailan, baizik eta maila internazional batean daude, eta horrain bat zergataz hitz egin daiteke, ez? Google tasa deiturikoa edo Tobin tasa dela. Beste aste batean ere komentatu genuen, nola ekonomia erreala, baino askoz ere importanteagoa dela kantitatez gutxienez finantzak, ez? Azkenean leku batetik bestera mugitzen den dirua, eta orduan hor badago kanpaina garrantzizko bat eta importante bat ere, esanez, bueno, leku batetik bestera, lurralde batetik bestera mugitzen den diru horrek zergaren bat ordaindu beharko luke. Ez? Eta, bueno, hor egia da, hainbat pauso eman direla, eta adibidez erregeak diruan edo errege hoiak, ez? Diruan untzeukan. Emerituak, ez? Diruan untzeukan agertu baldin bada orain, bada hor, hainbat pauso eman direlako, baina oraindik, denok, dakigun bezala ez, asko dago egiteko. Eta beraz hori izango litzateke hirugarren erronka da. Eta Irati, amaitzeko, bada zerbait COVID-ak eman diguna, nolabait esatearren, edo politikoki COVID-aren tarte hortan prestatu dena, eta eztabaida gai badena, eta da oinarrizko errenta unibertsala. Ekonomia sozialetik edo garaipentzat hartu daiteken zerbait da, baina era berean oraindik badago hor eztabaida. Egia da, duela 5 urte errenta unibertsalaz, oinarrizko errenta unibertsalaz hitz egitea, zela utopiatik, radikalismotik, ez dakit soziokomunismotik, edo, ez, bazirudin pentsa ezina zela. Eta bapatean, parlamentuan zapla hori gertatu da, ez, eta Bai, ikusi delako pixkat ez, bizitzeko eskubidea eta lanerako eskubidea lotzeak arazo ugari ekarri ditula, ez? Eta momentu honetan... Nola, bizitzeko eskubidea eta lan egiteko eskubidea. Lotuta juteak arazo ugari ekarri ditula. Alegia, bizi zaitezke baldin eta lan egiten baduzu. Logika horretan erortzea arriskutsua dela. Eta zuk eskubideak lortzen dituzu herritar bezala, zure lan, ez? Lanaren bitartez gizartean lanak
lana ulertuta Bai. merkatuko lana, zenbat lan Lan erremuneratu, merkatutik kanpo gelitzen direnak, eta hor zaintzen ekonomia, eta hor. Baina, lan remuneratu horren baitan lortzen dituzuzuk eskubideak. Eta beraz, horrek, orain ikusia COVID-arekin, ze arazo ekarri ditu, zen, bueno, nahiko bizitza normalak, estandarraren baita, ez dakit normala deituta bari, langilea, persona bat hori, lanean ari den, remuneratuta, eta batean COVID iristen da, eta langabe gelditzen da, eta orduan eskubiderik gabe, edo hilabete bukara iritsi gabe, edo jateko dirurik gabe. Eta beraz, mai gainean jarri ditu, ja hainbat talde bazauden hori eskatzen, ez? Ez eske herritarri izate utxagatik, oinarrizko eskubide hori izan barko zenake. Oinarrizko eskubide batzuk eduki beharko lirateke. Gainera, kontutan hartzen badego adibidez, ere bai, zenbat jende dagoen lanean, baina hilabete bukarara iristen ez dena, nolako prekarizazioarekin, eta horrek ja zenbait kasutan kentzen dizu eskubide hainbat diru laguntza jasotzeko, zen lanean ari zera. Orduan, hor badaude hainbat gauza, nik uste COVID-ak, eta pandemiak mai gainean jarri dituna, eta eta nik uste honen adierazgarri badela, aste honetan, estatuan, kongresuan, dira hausnartzen, gizarte eta ekonomia berrera ikitzeko batzordean, eta hor, bai gonbidatu dutela ekonomialari bat, Daniel Rebentos Peneia, justu, oinarrizko renta unibertsalari buruz hitz egiteko. Zengo dugu tartetxo bat? Empecemos por aclarar qué se entiende por renta básica, porque si algo ha habido también estas semanas es confusión al respecto. Hay quien ha equiparado el ingreso mínimo vital aprobado hace pocos días con la renta básica. La renta básica es una asignación monetaria a toda la población sin ningún tipo de condición. Una definición habitual es un pago monetario público regular a toda la población de forma individual, incondicional y universal. De forma más escueta aún, la renta básica se percibiría simplemente por ser ciudadano o ciudadana o residente acreditado. Incondicional, es decir, que no debería aportarse ninguna... Bueno, badira horrez, gaiaren, mamiaren, ardatz batzuk behintzat ez irati. Eta hau, lotuta legoke zerga sistema aldatzarekin. Alegia, denok jasoko genuke oinarrizko errenta hau, baina gero, zerga sistema aldatuta, nik ez banu beharko, orduan hori gehiago ordainduko nuke zerga sisteman, eta beraz gizarteari itzuliko nioke jasotako hori baino gehiago. Alegia, zerga sistemaren bitartez, berdindu litzakela jasotako dirua moduren batera, ez? Azkenean izango litzateke, ordaintzen dugun bezala lana egiteagatik, ez? Hori ere kontutan hartuko litzake. Da justatuko litzateke fiskalitatean bitartez. Bai. Orduan, hori hausnartzeko, ez? Hortxe, hausnarketa planteamendu bezala utziko dugu, kanpotiarraken gaurko eta denboraldiontako saiotxo hau amaitzeko, eta zuri ere irati, esker mila, eta udara, pasa, izango gara, harremanetan, eta jakingo dugu, ekonomiaren norakoaren inguruan datozen ia era. Izan ondo, eskerrik asko. Me han llamado 200 veces, no retroceden, siempre están ahí. ¿Quieres joderme? ¿Vas a joderme? ¿Quieres joderme? ¿Vas a por mí? Eguraldi ona, musika ona, alarma egoeraren desagertzea, mugen irekiera, albiste onak izan daitezke, bai. Baina, hori guztia zentzuz jokatuko badugu. Pandemiarekin argi geratu zaigu zein azkar zabal daitekeen virus bat, baita prebentzio neurriak zein eraginkorrak diren ere. Eta galdetuko duzue, Arrate... Zertara datorra hau, Arrate? Bai, ez da? Zer esan nahi duzu honekin guztiarekin, Arrate? Bai, ez da, ez dakit. Batean jarri nahi zor filosofika, bueno, ez. Gauza da, uda giro honetan, gehiago ateratzen garela kalera, gehiago harremandu, eta aizue, sexu gozea eta sexurako aukerak ere biderkatu egiten dira.
lotuta doazelako. Gehiegizko konfiantza eta lasaitasun giro honetan, COVID-19 kutsatzeaz gain, badaude beste arrisku batzuk, sexu transmisiozko infekzioak hain zuzen, besteak beste noski, beste arrisku batzuz gain. Eta alderaketa oso egokia iruditu zait, batari, alegia, COVID-ari zein besteari sexu transmisiozko infekzioei, segurtasun neurri egokiekin egingo baitiegu aurre. Hori, baina ezagutzen ditugu, zein diren neurri hauek, ustez agian badakizkigu. Betiko da, ez? Ondo igualez, ez? Ba ez. Eta, guk argitu nahi izan dugu hau guztia, ez dakit nolabaiteko prebentzio ikastaro bat egin. Eta horretarako gonbidatu dugu Ander González, Basurtuko Unibertsitate Ospitaleko mikrobiologiako medikua. Ander, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ander. Bueno, konfinamendua nahiko txintxo pasa omen dugu, eta hortaz sexu transmisiozko infekzioekin kutsatutakoak, bera egin dute. Naiz eta batzuk agerian geratu diren. Ez, Ander, konta eguzu hori? Bai, kontua izan da, danok dakigun bezala, azkenengo astetan etxian bilduta ongea, danok edo illa danok, ezta? Eta, gure kontsultan ikusten dituen paziente hauetan, kontua da, azkenengo aste hauetan ere, diagnostiko berri batzuk ere egin izan diteula, eta hori jakin da, infekzio mota horiek, sintomak ematen hasteko, gutxi gora bera 2 asteko denboraldia behar dutela. Baina ez gehiago. Hori edo gehiago, baina denbora tarte labur bat behar dutela, bitxia iruditu zaigu eta grazia indigu, konfinamendu barruan eondare, kasu berriak egon izan diala. Beraz, batzuk biurri edo ez dakit saltatu egin dutelako. Gogoa, aukera, pixkatora iskutuan. Ez dugu itzen, ze puntura arte den justifikagarria. Ez, ezkara hor sartuko. Gaur behintzat. Ander, datuzen minututan, sexu transmisiozko infekzioen inguruko aurre iritziak gezurtatzen saiatuko gara. Joango gara, puntuz puntu, guk aurkeztuko ditugu eta zuk garatu. Ondo iruditzen? Bai, lortzen duten, bai. Azterketa jarriko dizugu, Ander. Batetik, haurdunaldia ekiditeko antisorgailuak ez dira STI edo sexu transmisiozko infekzioen aurrean babes bat. Claro, hori, pertsona asko galetzen digute ez da, eta nik esango nuke galdera horren aurrian, desinformazioa handia daola, eta, azken finean bi kontzeptu desberdin azten dialako galderan ez da. Kontutan euki behar da, antisorgailu horiek diala, kasuntan neskek hartzen duten tratamendu bat, haurdunaldiak iditeko. Baina horrek ez du nahi esan baitare STI horien aurreko babesa ematen dutenik. Hor, ez da zer ikusikan kontu batek bestiagin. Orduan erantzuna da, ez antisorgailuek ez dutela babesten STI horien aurrian. Hor, Ander, kasu gehienetan, edo esango diguzu, baina preservatiboa litzateke, behintzat, harremanko italetan edo, STI-en aurrean babestuko lukeena? Bai, gaina, gehien erabiltzen dana, eta hori eskuragarrien dakauna igual, ez da? Danok aldeulako ia edo zein lekutan erosi, prezioz ere, eskuragarri daolako, eta guztizadoz gehien ezagutzen dana da, bai. Gero, argitu dugu hori, haurdunaldia ekiditeko antisorgailuak ez direla STI-en aurrean babes bat. Eta gero, bestetik, pazienteak edo infekzio hauekin gaixotzen diren pertsonak ez dira perfil zehatz batekoak, askotarikoak dira. Bai, beha, nik hori lagunekin eta komentatzen detenean, grazia handia ematen dit ikustiak, mundu hontan moitzen ez dian pertsonak, nahi kontsulta mota hontan lan aitez dutenek, askotan pentsatzen dutela, pertsona mota konkretu batzuk ikusten diteula, kontsultetan, bakoitzak pentsatuko duna, ez? Igual batzuk pentsatuko du, ikusten dituztela bakarrik sexu langileak edo pertsona gaztiak edo, bakoitzak pentsatuko duna, ez? Baina gero errealitatea da, gure eguneroko lanian eta paziente zerrendetan, danetarik ikusten deula.
bai egia da normalian 18 urtetik gorakoak ikusten ditugula gehien bat, eta nik usten dut eukideten pazientik zarrenak 80 urte baino gehiagoz eskala, eta orduan, adin tarte zabal hortan, danetarik ikusten da. Bai ikasleak dianak, unibertsitateko titulua dutenak eta ez dutenak, etorkinak, osea, danetarik ikusten da, zentzu langileak noski, eta danetarik. Eta jendeak horri, harritu iten dio. Bai, eta horrelako sinesmenekin, azkenean, ari garena egiten da estigmatizatzen, ez? Claro, bai, alde batetik egon gozan, estigma hori zuk esaten ezun bezala, eta beste alde batetik nik ustene baitara gertatzen dana da, jendeak pentsatzen dula, beak, bakoitzak bere burua ez dunez ikusten, talde horietan edo prejuizio horietan, jende asko pentsatzen du bea ez dela, beak ezakala arrisku hori, STI bat eukitzeko, orduan jendia lasai biltzen da, eta egun baten, suerte txarra baldin badaka, notizi txarra bat eman bertaio, eta, ikusten diteu, olakoak. Horander bada, ez? Estigmatik eta urriritzietatik, ez? Bai, itxura honeko pertsona batekin sexu harremanak ditudanean, ez dut pentsatzen inolako infekzio arriskurik dudanik, ez? Hori, oraindik gure gizartean oso sartuta dago, eta noski, zoik dituzue datuak, baino gizartearen zati handi batek, dauzka edo sexu harremanak dituen gizartearen zati oso handi batek ditu, ez? Batetik edo bestetik infekzioiekin edo harremanak azkenean, ez? Eta azkenean, informazioak egingo gaituela osasuntxu, eta ez itxurak edo inguruak, ez? Gero ere badago joera bat, begirada heterosexual edo harreman koitaletan zentratzekoa, ez? Eta importantea da zentzu honetan ere, begirada zabaltzea, abanikoa zabalagoa dela argi uztea. Ez? Sexu transmisiozko infekzioak ez direla sarketarekin bakarrik ematen. Hori da, azkenean pentsatu behar dana da, infekzioen kokapena egoten dela, bai genitaletan, bai uzkian, edo bai aho estarri inguruan. Orduan, jendeak balin badaka ohitura preservatibo erabiltzekotan, harreman genital horietan jartzeko bakarrik, guk kontsultetan ikusten duguna da normalian jendeak ez dakala ohitura hasieratik bukaera arte kondoi hori eukita jarrita eukitzeko. Orduan, hortaz gain ikusten duguna da joku preliminarretan eta jendia nahiko lasai biltzen dela, pentsatzen dulako momentu horietan ez da hola bate arriskuik eta, egia da, pentsatzen dugula momentu horietan ematen diala kutsapen horietako asko. Eta hor, gero ideia geneukan bukaera aldera egiteko informazio edo gomendioen zerrenda, baina gero nahi izan ezkero eta denbora izan ezkero errepasatuko ditugu. Zentzu honetan esaten zenuen hasieratik bukaerara preservatiboa erabili behar baldin badugu, preservatiboa erabiltzea. Edo bestela, bikote baten kasuan adibidez, proba egin dute eta biak ez daude kutsatuta momentu horretan, aurretik aipatzen zenidan, elkarren artean konfiantza itxua izan behar dutela. Preservatiboa beretan kentzeko. Pentsatzen anintzana da, kontsultan askotan ikusten ditutela, bikote berriak edo, ez da, orduan, hasiera baten, bikote berri batek, igual baien harremanak eukitzen dituzte, babesen batekin, kondoiakin edo, eta momentu bat iristian, esaten dute, bagoaz denbora bat elkarrekin, konfiantzaremu baten gaude, edo nahi deueon konfiantzaremu hortan, orduan gure harremanak, gure erara nahi diteun ez euki, eta agian gure era hori danez kondoia erabili gabe, kasu horietan entortzen dira, bikoteko bikidiak, azterketa kompleto bat itea, ikusteko biak erabatea esan da, osasuntxu edo garbi daudela, lasaio egon alizateko. Baina dena ez da azterketa horretan ateratzen. Noski, hor gai sozial batean edo murgiltzen gara, ez? Ander, epatzen zuen arratek konfiantzarena, noski, abia puntutik egon daiteke infekzio eza. Baina, harreman horretan bestelako harremanak baldin badaude, eta bi pertsonatako batek ezagutzen ez baditu, hor sortzen da arazoa, eta hor norberak baloratu behar du, ez? Bikotearen ganduen konfiantza, duen harreman mota,
Eta esan dugu ahotik ere izan daitekela, ez duzula sakonago edo joan behar, txortan egitea, esan genuen Maitenarekin komentatu genuen, sarketa baina askoz gehiago dela. Bai, hori da, azkenean, praktikak desberdinak dira, bikote bakoitzan artean, eta, pixkatzuek esan ez zuten, ez da, azkenean, ze puntutaino dakigu gure bikotiak segiten duen. Nahi dugu pentsatu beti, dana ondo dijoala eta konfiantzaren hortan gaudela, baina, bai, askotan drama egoerak ere ikusten dira, batzutan pertsona batek badakilako ziur, beak ez dula bikotetik kanpo ezerrin, eta horrelako diagnostiko bat ematen neunean, bigei bihin da, konklusiotara iriztedea, eta bai, dramak euten dira, eta bueno. Gero argitu behar da, transmisio motak ez doa zela infekzioekin lotuta, hau da, aho, uzki, genital, edozein tokitatik eman daitekela, edozein infekzio. Bai, ia edozein infekzio, edo behintzat, guk ikusten dutenan artean, gehien ikusten diteunak bai dia, baleno esan deun bezala, kokapen oikuenak baldin badia genitalak, uzkia eta aho eztarri eremuak, pentsa bikote baten kontuten hartzen baldin badeu, sexu harreman baten gutxienez bi pertsonak hartzen dutela parte, bietako batek baldin badaka eremu baten azalera infektatu bat, eta beste pertsonak jartzen baldin badu azalera bat horrekin kontaktuan, transmisioa hor gertatuko da, orduan, kombinazio pioa daude, eta, hortako ukitzen dugu elkarrizketa sakon bat paziente guztiekin, eta, nun galdetzen dieun ia ze sexu praktika ukitzen dituzten ohikoenak, eta orduan, kokapen guzti horietatik, biaiek esaten diguten, kokapen horietatik, hartzen izkieu laginak, aliketa, azterketa egokiena inalizateko, baina noski, dana, batzutan gauza batzuk, ireziten dira. Eta, gero, gaur egun, zein dira infekzio ohikoenak? Ohikoenak, guk ikusten dutunak behintzat gure kontsultetan, nik esango nuke klamidia trachomatis bakterioak eragindakoa dela, gonorrea ere asko ikusten deu, eta, beste batzun artean, igual pikozka edo brotezka dijoazten beste batzuk izaten dira, adibidez, azken aldian, egea sifilis pilo bat ikusten, ez dakit izan dan konfinamendu garaia bukatu dalako, eta kiston jende pila elkartu dalako beste batzukin, izango dala, olako zerbait gertatu dala, baino sifilis kopurua pilo eta iraiotzen azken aldian. Horrelare, lehen igual pasado dugu, pixkat preservatiboa ipatu dugu, egia da preservatiboa ipatzerakoan oso gizonezkoen preservatiboan pentsatzen dugula, baina ziurrenik sexu bidezko transmisioa honetan eraginkorrenare hori delako ezan, emakumezkoaren preservatiboara existitzen da, baina horrek akaso mukosen arteko kontaktu hori ez du lako saiesten ez da inare eginkorra izango, ez? Transmisio, infekzioiek edo ekiditeko, ez? Nik usten dut azkenian, leheno komentau deun bezala, hori oso eskuragarri dago, baita ere, ezagit materialak eta oso landuta daude, oso garatuta daude, eta horrek azkenian egia da, infekzio mota gehienen aurrian, babesa ematen dula, guzti danen aurrian egia da ez dula ematen, eta ez dala euneko babesa. Baina oso babes mota ona da, oso eskuragarri dakauna, eta beste kasu batzutan, kondoi femenino hortan, ez dakit materialak horren garatuta dauden, nik badakit behintzat jendiak, ezagutu, baino erabiltzen duten pertsonak ez diain beste preservatibo normala erabiltzen dutenak bezalakoak. Orduan, nik pentsatzen ez, igual materialak eta euskorragoak izango diala, moldatzeko zailagoak diala, eta ohikoena gugu behintzat ikusten eguna gure pazienten artean da betiko preservatibo erabiltzea. Beste matizazio bat akaso honen inguruan, gizonezko preservatibo hori erabiltzerakoan, penetrazio edo koito harremanetan bestuko genuke neurri handi batean, badaude gero infekzio batzuk akaso ezetz, eta VPH-aren kasuan, eta badaude hor oinarrizko infekzioa sortu ezaketenak, ezakiaren oinarritik eta baina, sexu oralazari balin bagara, emakumezko batek edo gizonezko batek, gizonezko bati, alegia, zakila helburu duen sexu harreman batean horrek balioko luke,
baina askotan ez dugu pentsatzen kunilingus bat edo vagina bat oralki estimulatzerakoan hor ere badagoela arrisku bera, bai ahoan eta bai vaginan. Eta kaso hor ere, neurriak hartu behar direla, ez? Eta beti izaten da hor zalantza gehiago, ez? Bai, noski, gaina, hori galdetzen duen bakoitzean, nik ez dakit ikusi dituten paziente danetan, ia baten batek esan izan diten sexu oralian babesa erabiltzen dunik. Benetan oso rarua da baten batek esatia bai erabiltzen dula. Ordon, ez dakit, bai, holako preliminarretan eta bar, jendean ikusten dut oso lasai biltzen dela, ez dula pentsatzen hor arriskuik da honikan, eta baino bai, garrantzitsua da jakitia, bada hola, existitzen dela, eta infekzio mota hauen kokapenetako bat baldin bada, aho eztarri eremu hori, edo genitalak normalian, bi hoien arteko kontaktua daun momentuan, noski holako infekzioa transmititzeko, ate hori zabalik geratzen dela, bai. Eta kasu honetan, Ander, nola babestu? Kasu horretan, sexu oro genitala izateko kasutan, genital horietan bai, kondoi erabilikun berko genduke, beste edozein sexu praktiketan bezala, eta, nik uste azkenean hori dela erantzuna, badakit gero jendea eta jola gustatzen, ez dula berdin disfrutaten, baina, nik mediku bezala gomendio bat eman berbalin badet, egia hori da. Baina zakil bat ez dagoenean? Bai, preservatiboan moztu daiteke eta tejido hori baliatu, nik entzun izan ditu sexologak film plastikoa eta lubrikantea ere gomendatzen dutenak, noski, ez dago soluzio erresegirik, emakumezkoen preservatiboaren tejidoak berak akaso pixkate zabalagoak direnez forman eta hobeto kubritzen duten bulbaren inguru hori, eta kunilingus azari gara, anilingus azariko begina ere, erantzuna nik ustean berdina litzatekela, ez da? Berdin. Hombre, baino, pentsatzuek zer dan paziente bat egizatia, holako gauzakitia gustate balin bazaio, nik esan behar balin badiot, inberdula berdina, baino plastikozko film batekin. Pentsauko ez dute zea hortei jartzen ez da. Esateko obligazioan gaude, ez? Informazio hori emateko, eta gero norberak bere arriskutik edo bere zeatik ez erabaki. Hori da. Bai, gauza da, gomendi guk ematen duna, eta gero noski bakoitzakitia, nahi duna, edo hori da. Bueno, ez dakite, azkarra egin behar ditugu azkenak, batetik, sexu transmisiozko infekzio gehienek ez dutela sintoma argirik, zuengana joaten direnerako zer nolako sintomak azalera datu zaizkie, paziente hauei? Bai, beira, oso garrantzitsua da kontzeptu hori jakitia, eguneko haundi baten sintomaik ez dela agertzen, eta agertzekotan, izango zen kokapenan araberakoa, baino, adibide bezala hartzen bali madeu, zakil baten gertatzen den infekzion bat, baitara izango da agentean araberakoa, ez? Normalian, gehien ikusten dutenak, balin badia klamidia eta gonorrea bezalakoak, horiek ematen dute uretritis izena duen sindrome bat, nun uretrabea infekatu iten da, inflamazio bat ematen da, eta orduan gehien bat gertatzen dana da, txizaitako momentuan molestiak egoten diala, erredura bat bezala nabaritzen dela txisa kanporatzen den bitartian, eta batzutan baita ere, igual likido txon bat edo pusa kanporatzen dela meatotik. Orduan, klaro, pentsa zer dan, pertsona batentzat hori ikustia, sustua ematen dut, horregatik etortzen dira, korrika baten gure gana. Eta gero, hori adibide bat izan da, baino bakoitzak egia esan, bere sintomatologia tipikoak ditu, batzuk lesio batzun bidez aurkezten dira, beste batzuk uretritis moduan, edo, hori kokapenan arabera eta agentian arabera. Lesioak zer esan nahi duzu? Lesioak, zauri mota desberdinak izaten dira, batzuk, adibidez sifilisan kasuan izaten da ultzera moduko bat sortzen dula, infekzioa gertatu den sartzeko kokapen hortan, eta hori eragiten du txankro deite zaion ultzera mota bat, minik ematen ez duna, baina, biztazia, itxura arraroa daukana. Orduan hori izango litzake, adibidez lesio bat. Edo herpes virusan kasuan, ematen ditu granotxo batzuk bezala, likidoz beteta daudenak, eta momentu baten lertu, eta mina ematen dutenak. Horiek izango liak adibide erreix batzuk. Ander, herpesaren inguruan hori aipatu duzula, nik badut beti galdera bat buruan, eta hor, gainera internetek ez du asko laguntzen argitu nahi denean. Herpes genitala detektatzen duzuenean, okerez panaiz, herpes simple tipo bat, eta tipo bi, aztertzen dituzue.
horiek Espainetan agertu diren herpesaren berdinak dira, edo ez dute zer ikusirik? Bai, beira, berez, klasikoki esan izan da herpes, lehenengo motako herpesa dala ahoko Espainetan ertetzen dana. Eta bigarren motakoa dala genitaletan agertzen dana. Baina gero egia esan, hombre, gehien bat egia da genitaletan agertzen dianak bigarren motakoak diala, baina denetarik ikusten dugu, Osea, herpes bata ikusi dezakeu genitaletan eta herpes bia ikusi dezakeu ahoko Espainetan. Ordon, bai, klasikoki gauza bat esan da, baina gero denborakin ikusi izan dugu, bai, bata zein bestia bilekutan agertzen diala. Beraz, oso oinarrizkoa irudi dezake, eman dezake, esango deten honek, baino, ahoan herpes agerraldi bat duen pertsona batek sexu orala izateko ez luke sexu oralik izan behar, edo hor badago kontagio mota zuzen bat, edo arrisku zuzen bat, edo ez du manifestazio horrek eraginik? Bai, manifestazio hori eukitziak, nik behintzat gomendatuko nuke, egun batzutako behintzak lesio horiek sendatzen dian bitartian, kontaktuik ez eukitzia izango litzake onena. Batzutan bai gertatzen dena da, herpes virusak ez ditula hainbesteko lesioak ematen, eta orduan transmisioa ematen dela, lehen aipatu deun bezala, kasu asintomatiko hauetan, bakoitzak ez dunean ikusten zerbait transmititzeko arriskua daukala. Orduan, zure galderai erantzunez, nik enuke gomendatuko. Osea, pertsona batek baldin badaka ahoko Espainien inguruan olako lesion bat, nik enuke gomendatuko, transmisio hori gertatu aldalako bai. Eta gure organo sexualetan horrelako zauri, manifestazio, itxura aldaketarik edo ikusiko bagenu, kasu hortan akaso, badako genuke medikoaren erajo eta hori bada ezpada aztertu, ez? Hori izan daiteke hola oinarrizko prebentzio. Bai, hori da. Edo zer hola aldaketa, sintoma edo zein motako lesio ikusita gomendagarriena izango zen lehen medikoekin kontaktuan jartzea, eta noski, ordu hori euki arte medikoekin hitz egiteko eta hori erakusteko momentua aiatu arte, beste inolako sexu harremanek ez eukitzia, behintzat deskartatu arte hori ez dan STI bat, ez da? Aguantatu. Hori da. Izan ere, infekzio bakoitzak bere tratamendua du, eta importantea da, ez? Bai. Ez orokortzea eta benetan zentratzea, eta ikustea jakitea zer daukagun benetan. Bukatzeko Ander nahi genuen gomendio sorta batekin borobildu, aipatu ditugu, ez? Batetik preservatiboa erabiltzearen garrantzia, preservatiboa edo bestelako babes neurriak, ez? Gero, esaten zenuen urtean behin edo behintzat norberak behar duen maiztasunarekin STIen azterketa bat egitea. Karo, bai, eske horrelako kontsulta baten lanean gaudenok, azkenian, ikusten dugu, edo zeimotako pertsonak ikusten ari gehala, orduan, konturatzen geana da, edo badakiguna da, horrelako zerbait eukitzeko arriskua azken zinean dela, edo zein pertsonakin sexu harremanak eukitzia. Orduan, nik nire lagunei, nire gertukoei gomendatzen dietena zer dan, momentun baten, behintzat hasi balin bazea, sexu harremanak eukitzen, momentun baten gomendagarria dela horrelako azterketa bat eukitzia, eta gero, medikoak initzen da gero, eta elkarrizketen da gero, egokituko deula bakoitantzako zein dan jarraipenik egokiena, ikusiz, ez da berdina izango pertsona batek nahi esaten balin badit, azkenengo hilabetetan 3 sexu harreman euki ditula, edo 120 euki ditula. Orduan, kasuan arabera pixkat egokitu behar da, jarraipen hortan zen maiztasunekin ikusi bertaion pertsona batei, zelagin hartu bertaizkion, eta, ze gomendio eman bertaizkion orokorrian, ez da. Eta nik uste dut, COVID-ak zentzu honetan lagundu digula, kontzientziari hori eukitzen, ez? Daukagulako presenteago, nolabait, beste pertsona batekin harremantzen garen momentu hori, izan daitekela, arriskutsua edo baduela bere eragina. Beraz, gaitzardi, zerbaitetarako balio izan badu. Ander González, Basurtuko Unibertsitate Ospitaleko mikrobiologiako medikua. Mila esker zure informazioagatik eta argibide guzti hauengatik. Zure, eta ondo izan. Berdin. Venga, gero arte. Noiz den amaiera, baina
baina ziureko beti ezen dela trama. Beti ezen da trama. Bueno, badugula ordua, beti heltzen da drama, Hore, kantutzarra da etxarri, karri ezola, txak, Eren dramei buruz zaitu zaten, Musikaren aditua izateak dakarrana. Bueno, agurtu beharko ditugu gure entzuleak, eta bihar artez, Bihar aste artea. Pasa dugu astelena, espero dugu zen astelena ere. Da bastante txukun gainera, Saiotza regatu zegu, bastante. Bihar ze. Ez dago denbora. Bihar akustikoan zindugu etxarri. Nize eta gero Aitor Etxebarriak initzen. Etxebarriak initzen du, Ainhoa Marzoldator puri-purian diren kontuekin, eta gu... Eta Argentinara joango gara Marcos Tedin ezagutzea, merezi duen pertsona bat. Bai. Qué bueno que lo contaste. Aio. Aio, besarka bana. Baina ziureko beti ezen dela trama. Beti ezen da trama. Beti ezen da trama. Keep calm and bigarren kafea.